Egunon guztioi, egunon, plazerra da inbeste jende batera ikustea. Estimatua gaur zuen presentzia hemen, eta ongi etorri ematen dizuet Gipuzkoako Foru Aldundiaren izenean komunitatea elkartegintzatik eraikiz jardunaldi honetara. Gipuzkoa hitzak 1000 urte bete berri ditu. Eta, lurraldeak ez, hitzak berak. Eta horren atzean, zer dagoen jakin nahiko genuke, zein da gure esena. Konpromisua Gipuzkoarron izaeran dagoela nik uste dut garbi dugula denok, ezta? Historiak hori esaten baitigu. Baina, garaiak aldatuz doaz, eta egungo gure partaidetza zein den aztertu, ikertu eta hausnartu nahi dugu. Egia da, elkartegintza ez dela komunitatea sortzeko modu bakarra. Ez, baina komunitatea elkartegintzaren ekimenetik haratago doa, bai, baina bada, eta hori ikuste dutenak ados egongo garela, balio komunitarioak artikulatzeko formula boteretsu bat. Beraz, elkartegintzaz, lankidetzaz hitz egingo dugu datozen orduetan, ikasketa prozesu honi arnasa emanez, eta prozesu hau komunitatea indartzeko estrategia gisa besarkatuz. Gipuzkoa, izanetik izena. Esan bezala, lurralde konprometitua gara, bai horixe, eta oraintxe erronka berriak aurrean ditugun honetan, irtenbideak bilatzen saiatuko gara talde lana eginez. Jardunaldi hau uztailean hasitako prozesu handiago baten parte da, Gipuzkoako balio komunitarioak indartzeko estrategia diseinatzeko topaketa sortaren lehen urratsa hain zuzen ere. Eta urte honetan zehar, aukera gehiago ere garatuko ditugu. Beraz, bidea egiten hasi gara eta bide lagun nahi zaituztegu. Horrexegatik zaudete gaur hemen. Ondasun komuna, komunitatea eta garapen soziala bezalako balioak daude zuen erakundeen jardueren oinarrietan, ezta? Eta gure lurraldeko kapital soziala osatzen duzue. Beraz, eskerrik asko, benetan mila esker bihotzez, egunerokoan egiten duzuen lan horregatik. Goizari behar bezalako hasiera emateko, zuek guztiokin orain, Eider Mendoza, Gipuzkoako diputatu nagusia. Eskerrik asko guztioi eta ongi etorri. Maitenak esaten zuen bezala, hau erronka handi bada komunitatearena, elkartegintzarena, izan ere gurean Gipuzkoa zerbait baldin bada komunitate bada. Eta etxean gaudenez eta hemen naiz eta jende asko egon eta denak pertsona konprometitua zeaten enean nik konpartitu nahi dezuekin gogo eta txiki bat oso personala dana, baina seguru nago ulertuko dizutela edo behintzat uste dut askotan ulertzen ditugula hainbat elementu adibide txikiekin. Eta justo ona sartu aurretik Antonio Camposekin gurutzatu naiz eta esaten nion, seguru aski urteko egunik txarrenetakoa neukala gaurkoa, atzo etxean denekin asaratu nitzelako. 4 seme-alaben ama naiz eta gurean 6 bizigira eta txakur bat lan asko daukagu etxean. Eta gutako bakoitzak ez badu berea egiten, edo beretik zehoze jartzen, komunitate txiki horrek ez du funtzionatzen. Eta hortaz gutako bakoitzak bereari egiteari uko egiten badio edo ez badu egiten, komunitateak ez du faiatu egiten du. Eta hor, astintzeko modu asko egoten dira, eta hortan ez dugu beti asmatzen, ez erakundeok eta ez da ere ama edo gurasoek. Alegia, agian denekin asarratu eta muturra jartzearekin ez dugu asmatzen, agian ez da hori formularik onena, baina bai egitekoa daukagula komunitatea funtzionatu dezan. Bakoitzak bere egitekoa egin dezan gaur, bihar eta hurrengo egunetan komunitate horrek funtzionatu dezan. Hemen ez zaitezte alarmatu, gure komunitateak ondo funtzionatzen du, baina gertatzen dira horrelakoak. Eta horrek eragin zuzena dauka familia baten edo dauka eragin zuzena gurea bezalako lurralde baten. Hau adibide txiki bat besterik etzan. Baina nik kezkatzen bali manau nola egin behar dan, momentu batean komunitatea failatzen duenean mikro alor batean, gurea bezalako lurralde batean kezka hori askoz ere handiagoa da. Ez dakigulako nola eragin, ez dakigulako nola egin komunitate hori astintzeko. Eta behar dan bezala funtzionatu dezan, bakoitzak berea jarriz. Aita Barandiaranek esaten zuelako, ez gara gure baitakoak. Alegia, gutaz haratago asko dago, eta gutako bakoitzak asko egin dezake komunitatearen mesedetan. Komunitatea geralako guztiok.
Hortaz, Gipuzkoako Foru Aldundiak bere egitekoan edo bere hausnarketak egiteko momentuan identifikatzen ditu hainbat erronka, eta erronka horietako bada adibidez demokrazian sakontzea. Eta demokrazian sakontze hori gaur mahaigainean jarri nahi dut, ze azkeneko egunetan ikusi dugu nola Donald Trump bigarren aldiz Estatu Batuetako presidente bilakatu den. Eta emakume demokrata bezala horrek ikaragarri kezkatzen nau. Eta ikaragarri kezkatzen gaitu gutako asko eta asko seguru nago. Eta hori hala da populismoak sekulako gorakada izan duelako. Eta ez da kezkagarri bakarrik Donald Trump bera presidente izatea. Kezkagarri dana da hainbat eta hainbat pertsonek Donald Trumpengan konfidantza jartzea. Hori da benetan kezkagarria dena. Eta horrek kezkatu beharko gintuzke hemen Gipuzkoan. Zergatik? Populismoaren gorakada ikaragarria da, bakoitza berera juten dalako, ez dagoelako komunitate senarik eta ez dagoelako kohesiorik, eta bazterkeria gailendu egiten delako. Hortaz, kezka horretan oinarrituta, gurean ikusten dugu Gipuzkoak gaur egun oinarri sendoak baldin baditu, eta oinarri sendoak ditu hainbat eta hainbat alorretan, da ibilbide bat egin degulako. Eta ibilbide horri esker iritsi gerala gaur egun geran honetara. Eta Maitena berak aipatzen zuen, Gipuzkoa bere lehenengo aipamena idatzizko iskribu batean duela 1000 urte izan zen. Hori da daukagun azkeneko datua. Egon daitezke aurreragoko iskribu batzuetan ere bestelako aipamenak, baina gaur egun ezaguna dan bakarra orain dela 1000 urtekoa da. San Telmo Museoan ikusi dezakezute liburu hori, Zaragaozako Unibertsitateak utzi diguna. Baina euskaraz esaten da, izena duen orok duela izana. Alegia, duela 1000 urte, nunbait, Gipuzkoa ere, noski existitzen zela, baina komunitate bat osatzen zuela. Eta honek ekarri gaituela gaur egun geran honetara. Eta mundua hain azkar aldatzen ari da momentu honetan, geuk ere, erakunde bezala eta elkarte bezala, gizarte aldaketa horiek aztertu behar ditugula, horien inguruan gogoetak egin eta astindu. Etxean egiten dugun bezala astindu. Etorkizunean ere, komunitate sendoa izan dezagun, Gipuzkoa sendo egoteko, gure herria sendo egoteko, eta bide hori egiteko berme guztiekin. Eta elkarte egintza ez dago horretaz salbu. Alegia, askotan esaten dugu, en Gipuzkoa es un territorio muy solidario, hay más de 40.000 personas que dan su tiempo, gratis et amore, a favor de la comunidad, pero también hay mucha preocupación en relación al relevo generacional. Están cambiando muchas cosas, están cambiando los perfiles y, bueno, parece que el asociacionismo está cambiando porque las personas se están especializando probablemente más. En cualquier caso, el asociacionismo es fundamental para la construcción de una comunidad y la comunidad es fundamental para la democracia y es fundamental para un territorio y para un país como el nuestro. Hortaz, noizean behin komeni da gelditu, pentsatu, astindu behar deanean astindu, elkarrengandik ikasi eta bide bat egiteko. Orain arte egin dugun bide hau ez delako kasualidadea izan, eta etorkizunera begira geu ere ez gaudelako munduan gertatzen ari den hainbat gauzetatik salbu. Gipuzkoa ez da irla bat, gure herria ez da irla bat. Eta hortaz, gaudela ez bakarrik kontenplatzeko, baizik eta eragiteko. Eragiteko guztiak, eta ni ez naiz ari zuen inundik inora lezio bat ematen, ze hemen zaudeten guztiek zuen denbora ematen dezute, eta hortaz, zeuek zeate eragile. Baina hemen, pentsatu behar dugu, gogo eta egin ere, ikusteko etorkizunean nola aritu behar dugun komunitate hori sendotzen jarraitzeko. Hortaz, Gipuzkoako Foru Aldundiaren aldetik, lankidetzarako noski prest, aitortza egiten dezuten lanagatik, baina berriro diot. Badaukagu hainbat elementu hausnartzeko, eta bide hau elkarrekin egin beharko dugu etorkizunera begira ere, hemendik 1000 urtera ere, Gipuzkoak jarrai dezan bere bidea, jarrai dezagun komunitate sendo bat izaten, oinarri sendoak dituena eta gutako bakoitza zaintzen duena. Danok izan dezagun helburu bezala ongizate osoa. Eta horixe da eta ez bestea Gipuzkoako Foru Aldundiaren helburu nagusia, eta horretan bidelagun izan behar dugu guztiok.
aprobetxatu dezagun gaurko eguna benetan gogoetarako eta behar baldin bada ere elkar astintzeko behar dan bezala hanka sartu gabe eta hanka sartzen baldin badugu elkarri lagunduz bidea berriro ere elkarrekin finkatuz. Eskerrik asko guztioi zuen denboragatik, egiten ez zuten lanagatik eta gogoeta konpartitu honengatik. Eskerrik asko. Mila esker, diputatu nagusia. Buruak eta gorputzak astintzen hasi gaitezen bada. Gipuzkoako Foru Aldundiak plaza aplikazioa du zuentzako. Hortik galderak egiteko aukera izango duzue, ez baduzue deskargatu hementxe duzue, QR-a, bai? Eta atzo jasotako emailean zuen erabiltzailearen izena eta pasahitza izango dituzue, bai? Eta hortik mesedez, bai hizlariei dagokiela edo mahai inguruak direla, zuen galderak bota eta oholtzaratu egingo ditugu nire bitartez. Tira hasi gaitezen lehendabiziko hizlariarekin. Mondragon Unibertsitatetik datorkigu, bera Andoni Eizagirre da eta elkartegintza adieraren atzean zer dagoen azalduko digu. Elkartegintzaz zer ikasi dezakegun eta bereziki gure aurrekoen legatutik jasotako gizabidezkoa den elkartegintzaz zer ikasi dezakegun kontatuko digu. Entzun dezagun Gizabidea titulupean datorkigun hitzaldia. Txalo bero bat berarentzat mesedez. Bueno, egunon guztioi eta eskerrik asko gonbidapenagatik. Egun oso bat dugunez aurretik elkartegintzaz aritzeko sarrerako hitzaldi honetan, gero jarraian Martinek emango duenaren osagarri bezala, nik abiapuntu gisa nahiko nuke oinarrizko galdera bat planteatu, eta da elkartegintzaz ari garenean zertaz ari gara. Galdera horren inguruan arilkatuko dut hausnarketa, eta erantzuna ez dute nik neuk emango, baizik eta tankera honetako galdera Gipuzkoarrei, herritarrei galdetzen diegunean eman ohi diguten erantzuna, jaso eta zuekin konpartituko dut. Izan ere, askotan, unibertsitatean eta guk geuk esan ditzakegunen osagarri eta aberasgarri dira herritarrek euren ahotik esaten digutena. Zertaz ari gara elkartegintzaz ari garenean, eta kasu honetan, herritarrek eurek ze eratako erantzunak ematen dizkigute. Hasteko eta behin, normalean, herritarrei abiapuntuan esaten dieguna da, pertsonek, eta orokorrean pertsona taldeek badugula joera eta ohitura besteekin elkartzeko. 2, 3 edo pertsona gehiagok elkartzeko ohitura dugula. Elkartze horrek aukerak ematen dizkigu, informazio berria eskuratzeko, elkarrekin konfiantzak lantzeko, obligazio reziprokoetan kultibatzeko, eta elkartzeak berak bere horretan hainbat bertute eta ontasun ditu. Era berean jakina, elkartzeko moduak eta elkartzeko motiboak ere askotarikoak izaten dira. Badaude elkartzeko modu batzuk relatibamente espontaneoak direnak. Badaude elkartzeko beste modu batzuk denboran ehuntzen direnak, elkartasunezko, konfiantzazko, arauak eta sentimenduak partekatu ahala. Elkartegintzaz ari garenean, era berean, badaude elkartzeko motibo batzuk praktikoak direnak, konkretuak direnak edo berehalakoak direnak. Eta badaude elkartzeko beste motibo batzuk, epe ertain luzekoak edo intangibleak direnak. Kontu psikosozialei, ongizateari, kulturari loturikoak. Ikusten duzuen bezala beraz, elkarteaz eta elkartegintzaz ari garenean, errepertorio oso zabal batetaz aritu gaitezke. Herritarrei oinarri hori ipintzen diegunean, esaten diegu, zertaz ari gara elkartegintzaz ari garenean, edo zer ulertzen duzu zuek elkarte bati buruz. Eta horixe da jarraian, nire interbentzioaren lehen zatian kontatuko dizuedana. Gero, hari mutur horietatik, hainbat refleksio konpartituko ditu.
Herritar guztiek aho batez elkarteaz eta elkartegintzaz ari garenean aipatzen duten lehen elkartea da boluntariotzako elkartea. Eta batzutan boluntariotzako elkarte gisa ulertzen dira ONG-ak eta hala ez den kasuan boluntariotzako elkartekin batera ONG-ak aipatzen dituzte. Gurean Gipuzkoan belaunaldi efektu txiki batekin asko aipatzen den beste elkarte mota bat eliza bera da edo elizaren bueltan antolatuta dauden elkarteak gizarte bizitzako eremu diferenteetan. Badaude, elkarte formalekin jarraituz, galdera gisa formulatzen zaizkigunak, baina erantzuna bere baitan dutenak. Eta dira, alderdi politikoak, sindikatuak, enpresa eta enpresa sareak, ikusten duzuen bezala, elkartegintzaren repertorioa pixkanaka zabaltzen goaz, eta hauek eta tankera beretxikoak guztiok ezagutzen ditugunak oso formalak dira. Baina pixkanaka herritarrek oso bestelako elkarteak ere aipatzen dizkigute. Hoiei deituko genieke soziabilidade biguna. Orain esplikatuko dit hori zertan datzan. Askotan guk elkarte gisa kontutan hartzen ez ditugunak, baina gure egunerokoan oso importanteak direnak. Soziabilidade bigunaren adibide oso bat dira lagun arteak. Agian lehen unean lagun artea ez dugu elkarte bezala ulertuko, baina pertsonak elkartzen diren forma bat dira. Lagun arteak badira jakina adiskidetasunekoak, informalak eta lagun arteak ere badira egonkorragoak, iraunkorragoak direnak. Pentsa, gurean esate baterako kuadrilek daukaten garrantzia, eta zer esanik ez, 70, 70 hamarkadan, kuadrilek elkarte gisa txokoekin eta ze garrantzi eduki zuten etxeko ohiturekin batera gazte askoren sozializazioan. Eta kuadrilekin batera, pandillak eta ere askotan aipatzen dizkigute. Horrelako ejemploak propio ipintzen ditut jabetu gaitezen, askotan elkartegintzaz ari garenean tankera honetako elkarteak ez ditugula aipatzen, baina herritarren egunerokoan oso importanteak direla. Eiderrek askotan esaten du gure lurraldeak ipar bezala ongizate integrala eduki behar duela, pertsona guztiontzako ongizate integrala, eta ongizate integral honek iraunkorra eta jasangarria izan behar duela. Eta gaineratzen du ondo egoteaz gain, ondo sentitzea garrantzitsua. Adituek esaten digutena zer da. Zerk sentia arazten du pozik pertsona bat, eta zerk egiten du zoriontsu pertsona bat. Gutxi asko, egitasmo komunen parte sentitzeak, hor parte hartzeak, esker onekoa izateak eta eskuzabaltasunez aritzeak. Hori neurri handi batean lagun artean ere gertatzen da. Elkartegintzaz eta bario komunitarioetaz ari garenean, edo ongizate integralaz askotan jabetu gaitezen, tankera honetako lagun arte eta elkartek ere ze garrantzi duten. Estilo igualtzuko beste ejemplo bat ipiniko dut. Honek agian gainera dimensio ludikoa dauka, festa batzordeak. Elkartegintzaz ari garenean, Gipuzkoaz eta balio komunitarioaz, nekez egingo dugu ganorazko azterketa bat, festa eta festaren bueltan antolatzen diren elkarteak kontutan hartu gabe. Hemen inziso txiki bat egingo dut. 6-8 bat urte, eman genituen nire lagun min batek eta biok herri txikiei buruzko azterketa egiten Gipuzkoan. Eta tartean harrapatu gintuen pandemiak. Eta herri txikietako biztanleekin ari ginela, transmititzen ziguten errezelo bat edo esan ez bezala, beste askotan hala gertatzen da, pandemia eta pandemiaren eragineri buruzko refleksio asko oso hirietatik eginak daudela. Eta eurek bezin egon bat transmititzen ziguten eta galdetu genuen, eta zertaz ari zarete edo zer esan nahi diguzue. Pertzepzio kontu bat da, baina hala bizi zuten eta horretxek inporta du. Ejemplo gisa esaten zuten, gure ustez, taberna bat ixteak, hiri batean edo herri txiki batean daukan eragina segurazki diferentea da. Eta esan genien pixkat hori gehiago azaltzeko. Jabetu ginena zen,
herri txikiak ere denbora gutxian asko transformatu dira. Gipuzkoako gainontzeko herriak bezala sekularizatu egin dira, individualizatu egin dira. Gipuzkoa gainera mobilitate aldetik, azpiegitura aldetik abantaila handiak ditu lurraldean, enpleguaren transformazio sektorial handi bat eman da. Honek azken batean zer esan nahi du? Herri txikietako biztanleriak ere probabilitate handiak dituela bizi eta lan egiteko ondoko herri eta bailaretan. Eta horren neurri batean, urruntze bat dakar. Eta zerk egiten du gero eta gehiago herri txiki bat komunitate? Herrian daukaten taberna hori irikite egoteak. Edo festaren bueltan lanean aritzeak. Orduan transmititzen zigutena zen, pandemiak, taberna bat edo festa bat bertan bera usteak, komunitate zena ere sartatu egiten zuela. Besteak beste gero eta gehiago, elementu horiek direlako bateratzen dituztena. Orduan, atzera itzuliz. Ari gara zerrenda txiki bat egiten, baina askotan oharkabean pasatzen zaizkigun, tankera honetako elkarteak askotan oso informalak, garrantzitsuak dira. Ongizateaz, komunitateaz ari garenean, eta ikusten duzuen bezala, elkarte formalagoak, informalagoak, nahi beste luzatu ditzakegu. Edo nola ere, badaude, askotan, ihes egiten diguten gutxienez beste bi elkarte. Eta horiek labur-labur azaldu nahiko nituzke. Familia. Eiderrek neurri batean adibide bat ipini du. Baina familiaz ari garenean, Gipuzkoan, familiaz ezezik, asoziazio familiar eta ere ari gara. Ze elkarte emankorragoa gure herrigintzan, familia elkarteak baino. Hemen inciso txiki bat egin nahiko nuke, ejemplo gisa jartzeko, baina baita ere gaurkoa bezalako egun batean aitortza bat egiteko. 70. hamarkadan, familia batzuek, ausardia handiz, hasteko eta behin euren buruari esaten diote, euren seme-alabak ez dituztela gehiago, etxean gordete edukiko. Eta, hasten dira, egoera igualtzuan dauden beste familiekin asoziatzen. Eta, kezka bat mahai gainean jartzen dute. Baina horrez gain, kezka horri edo premia horri eurak aterabidea ematen ahalegintzen dira. Eta eurak dira asoziatzen direnak, euren seme-alabak elkartzen dituztenak, formatu, edukatu eta laneratu egiten dituztenak, eta hor dago ikaragarrizko adibidea. Gure jakina, kasu horrek, ibilbide bat eduki du, gaur egun Gipuzkoan gureak buruz ari naiz. Enpresa eredugarria da, baina hastapenean dago jarrerako motibo bat. Ausardia bat, premia bat identifikatzea, hirugarrenei eskean joan gabe eurak arduratzea elkarrekin erantzunkizunez gaiari aterabide emateko, ez eta gero, horrek bere bilakera dauka. Jabetu gaitezen, elkartegintzaz ari garenean askotan familiak eta asoziazio familiarak zeinen garrantzitsuak dira. Eta ipiniko dut azkeneko ejemplo bat. Guk herritarrei galdetzen diegunean, zuk elkarteren batean parte hartzen alduzu, erantzunak ematen dituzte, ez da? Eta erantzunak dira, parte hartzen dut, parte naiz baina ez dut parte hartzen, ez dut parte hartzen, baina berehala jabetzen zara, badagoela elkarte oso importante bat ez duguna kontemplatzen. Esplizituki esaten diegunean, baina zuk kirol elkarte batean parte hartzen alduzu, eta batean erantzunak aldatu egiten dira. Horrek esan nahi du batetik, askotan kirol elkarteak ez ditugula elkarte gisa kontemplatzen, edota ez garela jabetzen elkarte baten parte garela. Beraz, tipologia pixkat zabaltzen goaz. Kirol elkartea propioa aipatzen ditut, ez soilik parte hartze tasak konparatiboki altuagoak direlako, baizik eta adituek esaten dute kirol elkarteek konparatiboki badaukatela abantaila bat. Zergatik, probabilistikoki, beti ere probabilistikoki, aukerakoa delako kirol elkarte batean norbera ez den bezalako pertsonekin topo egiteko. Honek zer esan nahi du azken batean.
elkarte asko badaudela afinidaderen batengandik elkartzen gaituztenak. Afinidade ideologikoa, morala, erligiosoa, soziala, eta hori oso importantea da. Baina egon daitezke beste elkarte batzuk, kirola elkarteak esate baterako, probabilistikoki zu ez bezalakoekin topo egiteko aukera ematen dizutena. Eta ildo honetatik, aditu askok esaten du esate baterako, kirolak ontasun fisikoaz gain, bertute zirikoetan entrenatzen laguntzen digola. Zergatik, gu ez bezalakoekin topo egiten dugun heinean, bestearekiko tolerantzia eta aitortza kultibatzen ditugula. Hau dira ejemploak, besterik. Badakit norbaitek esango didala, kirol elkarte bat homogeneoa baldin bada, lehiako kontestu batean, gizarte pluralistan, hori oso arriskutsua dela. Jakina. Baina, kirol elkarteak adibidean badira jabetzeko, badaudela elkarte batzuk, probabilistikoki heterogeneoagoak direnak, eta horrek pertsona bezala kultibatzeko ere laguntzen digutela. Hauxe da, gutxi gora bera guk herritarrei galdetzen diagunean elkarte gintzaz ari garenean, ateratzen zaigun tipologia. Nire helburua jakina ez da zerrenda esaustibo bat egitea, baizik eta ikusaraztea elkarte gintzaz ari garenean agian uste baino gauza gehiagotaz aritu gaitezkela. Nire aurkezpenaren bigarren zatira pasatzeko. Lau ideia nabarmendu nahiko nituzke esan dudanetik. Rekapitulatuz, bi ideia gutxi asko errepikatuko ditut, baina esplizitatuko dut oraindik nola beste bi ideia oso importante ez ditugun azaldu. Alde batetik, horrelako ariketa batek, gaurkoa bezalako egun baterako, asteko eta behin balio digu, jabetzeko elkarte gintzaz ari garenean gauza oso desberdinetaz aritu gaitezkela. Horren jabe egitea garrantzitsua da. Gero naiz eta gutako bakoitzak edo, hemen bildu garenok, erabateko edo besteko orientazioa eduki dezakegu. Honekin lotuta, bigarren refleksio bat, Gipuzkoari buruz ari garenean, Gipuzkoako elkarte gintzaz ari garenean, Gipuzkoako gizarte kapitalarekin zer gertatzen ari den hausnartzen dugunean, argazkia ezberdin aterako zaigu, elkarte hauetako batzuk edo besteak kontutan hartu. Eta orduan beti da importantea radarrean edukitzea heterogeneidade hau. Honek, orain ikusiko dugun bezala ez du esan nahi elkarte guztiek ekarpen bere egiten dutenik. Baina bai esan nahi du kuantitatiboki, elkarte batzuk dauzkagula indarrean, eta elkarte horietan pertsona batzuk gehiago edo gutxiago parte hartzen dutela. Datuak Martinek hobeto emango ditu. Baina, elkarte gintzaz ari garenean beraz, definitu egin behar da zertaz ari garen, horrek Gipuzkoari buruzko argazki bat edo bestea aterako digulako. Ezen agian, elkarte gintza gauza bat da, balio komunitarioak beste bat, eta ondo sentitzea hirugarren bat, eta hiruen artean harremanak egon daitezke, edo ez. Baina edo nola ere, gutxi asko uste dut, esaten ari naizen hau erraz ulertzen dela. Segun eta zer ulertzen dugun elkarte gintzaz, Gipuzkoari buruzko argazki bat edo beste aterako dugu. Horraino oso sinplea da. Orain, gustatuko litzaidaken labur-labur, segurazki interventzioko bi ideia importantenak azaleratzea. Zen hitz egin dudan guztian, ez dugu oraindik hitzerdirik egin. Lehenengoa, eta hau gutxienik esan da utzi nahiko nuke. Pertsona guztiok ez dauzkagu aukera berak, gaitasun berak eta baliabide berak pertsonekin elkartzeko edo elkarte bat sortzeko. Eta beraz, gure buruari beti esan behar digu argazki bat egiterakoan ez soilik zeintzuk elkarte dauzkagun, baizik eta zeintzuk elkarte potentzial ez dauzkagun. Zergatik diot hau, ikerketa guztiek esate baterako erakusten dutelako, elkarteen sorreran eta elkarteetan parte hartzean ikasketa mailak efektu handi bat sortzen duela. Honek bestera batera esan nahi du, lurraldean diagoen ikasketa mailak probabilidadeak handitzen dituela edo gutxitzen dituela zuk elkarte batean parte hartzeko. Gipuzkoak, zorionez, bi belaunaldi eskasean oso modu azeleratuan goi mailako ikasketak ekarri ditu lurraldera, eta beraz, gero ikusiko den bezala, horrek erraztu egiten du elkarteetan parte hartzea. Baina kontuz, ikasketa mailak sesgoa baldin badauka esan nahi du,
badaudela potentzialki pertsona eta pertsona talde batzuk, zailtasun gehiago dituztenak konparatiboki elkartegintzan parte hartzen. Baina era berean ikasketa mailaren efektuak kentzen baldin badugu, ikusten duguna da elkartegintzan eta berezik area batzuetan genero arrakala bat dagoela. Eta hori zaindu egin behar da. Baina hori gutxi ez dela, horri oso nabarmen gero eta gehiago gaineratzen zaio jatorriaren garrantzia. Jatorriak efektu bat dauka. Orduan, Gipuzkoako gizarte kapitala eta elkartegintza aztertzen ari garenean, beti esan diezaiogun geure buruari, ez soilik zeintzuk parte hartzen duten, baizik da zeintzuk ez duten parte hartzen eta zergatik. Hori behintzat esan da, gera dadila refleksio orokor bat eta gero radiografia bat egiterako. Eta laugarren puntua. Eta laugarren puntuari denbora pixkate dedikatuko diot. Eta da, elkartegintzaren eta gizarte kapitalaren dimensio kualitatiboa. Ze orain arte, gehiago edo gutxiago, aritu gara tipologia bat egiteaz, ze elkartetan ze pertsonak parte hartzen du, elkartegintzak gora egin du, baina afiliazioak ez, horrek besteak beste erakusten du, elkarte batean parte hartzen duen pertsonak probabilidadeak dauzkala bigarren, hirugarren batean parte hartzeko. Aurreko bi hitzartzeetan ere hitz egin da belaunaldi arrakalaz. Eta horiek refleksio importanteak dira. Baina jabetu behar dugu gauz horietaz hizketan ari garenean, oraindik ez garela elkarte horien zertarakoari buruz hizketan ari. Eta gizarte baten lurralde garapenean, jakina elkarteak eta elkarte kopuruak garrantzitsuak direla, baina hori bezain garrantzitsua da balio komunitarioetaz, kultura demokratikoaz edo gizarte integralaz ari garenean, elkarte horien zertarakoaz ere reflexionatzea. Horren espekulatu egingo dute. Hau ez da radiografia bat, hau da espekulazio bat. Agian dauzkagu lurraldean elkarte batzuk esklusiboki helburutzat dutenak euren egitura bizirautea. Edo eskuen dituzten interesak maximizatzea. Edo dira elkarteak oso homogeneoak. Ez daukatena joera ondirik besteekin asoziatzeko. Edo inkluso dira agian elkarteak ez dituztenak balio zibikoak herri bideratzen. Orduan, honek erakusten diguna da, elkarteen kopurua bezain importantea dela, elkarte horien zertarako ere reflexionatzea. Ezen aldiz, gure lurraldean agian dauzkagu elkarte gehiago edo gutxiago, baina guztion ona bilatzen dutenak pertsonaren duintasunetik abiatuta, edo beste asoziazioekin kolaboratzeko kultura daukatenak. Horrek jabetzen zaite, honaia beste registro batean jartzen gaitu, ezta? Elkartegintzaz ari gara, tipologiaz eta kuantifikazioaz ari gara, baina bigarren bueltan elkarte horien zertarakoaz ere ari gara hausnartzen, ezta? Parentesi bat. Adituek esaten dute, agian egon daitekela kapital sozial zibiko bat eta kapital sozial inzibiko bat. Edo gurean egon daiteke elkartegintza bat gizabidearen alde egiten duena, edo gizabidearen alde egiteari frenoak ipintzen dizkiona. Horren espekulatzen nahi nez, hau ez da radiografia bat. Da gehiago, geure buruari esatea, elkartegintzaz ari garenean, kopuru eta ezezik, euren zertarakoaz eta nolakoaz ere hausnartzea garrantzitsua dena. Baina Gipuzkoa ez da elkartegintza eta sozializionismoa bakarrik. Eiderrek esan duen bezala, Gipuzkoaz ari garenean elkartegintzaz ari gara, baina herri erakunde eta herri administrazioetaz ere bai. Eta merkatuaz ere ari gara, eta espazio publikoaz ere ari gara. Orduan, geure buruari ere galdetu beharko genioke, asoziazio desberdin horiek, zer nolako harreman daukaten, beste esfera horietako instituzioekin, lankidetzaskoa den, aurkaritzakoa den, bakoitza berera doan, guztion ona bilatzen dugun. Honek, ikusten duzuen bezala, ja jartzen gaitu elkartegintzari buruzko beste plano batean. Orain, egin dudan refleksio guztitik, beraz, tipologia bat, kuantifikazio bat eta pixkanaka jabetzea
nola elkartegintzaz ari garenean, elkartegintzaren zertarakoaz hausnartzea garrantzitsua den, azkeneko hitzartze bat, orain bai Gipuzkoatik gehiago pentsatuta. Agian nire interventzioko sesgorik handiena atal honek edukiko du. Bai Maitenak eta bai Eiderrek aipatu dute, izanaren garrantzia, gure aurrekoen legadoa, gizabidea. Ikuste dut, labur-labur guztiontzat elkartegintza birsortzeko eta Gipuzkoak aurrera egiteko badaudela gure aurrekoen legadotik ikasita oinarrizkoak diren 4 ideia. Edo bintzat, niretzat oso lagungarriak direnak. 4 ideia edo 4 konzeptu dira eta bakoitza pare bat hitzetan aurkeztuko dut. Gure aurrekoen legadoan hitz importanterik edo garrantzitsurik baldin badago hori da burujabetza. Burujabetzak esan nahi duena da pertsonak izan behar du bere buru eta eskuen jabe, eta pertsonak berak egin behar du ahalegina dagokionari aterabidea emateko. Hirugarrenen zain egon gabe. Dimensio kultural bezala. Honek berekin dakarrena da bigarren printzipio importante bat eta da subsidiaridadearena. Subsidiaridade printzipioa gure tradizio foralean zer esan nahi du? Beti egongo direla, pertsona edo familiaren ondoan edo gainetik beste erabateko elkarteak, baina printzipioz beste elkarte horiek bekoaren edo gertuenekoaren subsidiarioak dira. Horrek ez dakar soilik osagarritasuna, baizik eta ardurak behetik gora hartzea. Behetik gorako konpromiso bat. Beraz, burujabetza ideia kultural bezala, berekin antolaketa sisteman subsidiaridade printzipioa, eta bi hauen komplementarioa bezala elkarrekikotasuna edo korresponsabilidadea. Honek azken batean esan nahi duena da, etxe bakoitzak, erakunde bakoitzak bere ardurak hartu behar dituela, baina ardura horiek besteekin batera erantzunkizunez lantzen direla. Korresponsabilidadearen ideia. Ez gaudelako gu geu bakarrik, baizik eta elkarrekin gaudelako. Eta besteekiko erantzukizunez jokatu behar dugulako. Burujabetza, subsidiaridadea, erantzunkidetasuna, eta gero, eta bukatzera noa, Gipuzkoan badago 4. ideia bat, nahi baduzue guztia barne biltzen duena, eta da, elkartegintzarako ideia oso importante bat, lan ona edo lan onaren kultura. Gurean, gure tradizioan, lan onaren kulturak zer esan nahi du? Lan onaren kulturak gutxi asko esan nahi duena da, zuk zure zereginak ondo betetzea ez dela nahikoa. Zure elkartean, zure ogibidean edo zure lanbidean jakina, zure lana ondo konplitu behar duzu. Hori oso zaila da. Baina ez da nahikoa. Zuk zure zereginean badaukazu agian kode deontologiko bat errespetatu behar dena. Edo badauzkazu helburu bezala rentabilidadea, edo besteen zaintza, baina zure ogibideari oso lotuak daudenak. Hori oso importantea da, baina ez da nahikoa. Lan onaren kulturak ideia gisa gogorarazten diguna da, zuk zure jardunean edo zereginean, dimensio profesional bat edukitzeaz gain, dimensio bokazional bat edo dimensio herrigile bat ere eduki behar duzula. Eta hau oso bat ator lehen aipatu dugun zertarakoarekin. Zein da zure egunerokoan, zure jarduera horren zertarakoa? Eta ahalegin egin behar duguna da pixkanaka jabetzeko gure zertarakoa areagotu eta desplegatu egin behar dugula. Jakina motzekoari, rentabilidadeari edo danadakoari erantzun behar zaiola. Baina zertarakoa areagotuz eta espiritu herrigile batekin arituz. Zergatik, eta hau da azkeneko ideia, askotan gu jabetu edo ez, bitarteko gisa genuen hori helburu bilakatzen dugulako. Eta gure artean dauzkagun tensio asko, zailtasun asko, gorabera asko, askotan, bitarteko zen horretan
ataskatzen dira, eta hasten zaigu jatorrian bitartekoa zen hori, gobernantza sistema esate baterako, helburu bati erantzuteko zela. Orduan, zertarakoaren garrantzia. Hauxe da, nik gaur kontatzeko neukana. Abiapuntuko sarrera bat besterik ez da. Nirea hobeto ulertuko da orain jarraian Martinek egingo duen reflexioarekin, eta laburbilduz beraz, elkartegintzaz ari garenean potentzialki gauza askotaz aritu gaitezke, dimensio kuantitatiboa edo azterketa on bat egitea garrantzitsua da, baina pixkanaka, azteko eta behin guk geuk beti geure buruari galdetu behar diogu egiten ari garen horren zertarakoa zein den. Bueno, eskerrik asko guztioi. Ja, esker, Eizagirre jauna. Tira ba. Agurtu dezagun orain datorren hizlaria. Bera Martin Zúñiga da, irakaslea eta ikertzailea da Deustuko Unibertsitatean, eta bere ikerketa arlo nagusiak gizarte lana, gizarte politikak, zaintzak eta ekintza komunitarioa dira. Elkartegintzaren erronka eta egungo eztabaidetara hurbilpenaren inguruan hitz egingo digu. Txalo bero bat berarentzat mesedez. Egunon guztioi, nire alditik ere mila eskerrak aldundiari gonbitapena gaitik, eta gizartelaneko ikertaldearen izenean ere eskerrak prozesu honetan parte hartze usteagaitik eta bizkat elkarlan hau sustatzeagaitik. Gure gaurko aurkezpena bada aipatu den prozesu baten ere lehen pausuetako bat, eta galdera hor agertzen dana, zein da elkartegintzaren egoera, seguruenik, gaur nolabait pixkat azten den prozesu horren ondoren erantzun ahal izango dugu, gaurko jardunaldiaren ondoren hobeto ulertuko dugu zein den elkartegintzaren egoera. Guk gaur partekatuko duguna pixkat izango da iturri ezberdinatik atera dugun informazioarekin sortutako aurkezpena, beste ikerketa batzuetatik dauden datu batzuk, guk zuzenean ustiatu ditugun datu batzuk ere aurkeztuko ditugu, eta kongresu honen pixkat antolakuntzan ibili diren elkartegintzan adituak eta arituak diren pertsonekin ere egindako elkarrizketa batzuetatik ateratako ondori batzuk ere pixkat partekatuko ditugu. Beraz, esan bezala iturri ezberdinetatik ateratako informazioarekin sortu dugu gaurko gure aurkezpen hau. Andonik bere aurkezpenean ondo azaldu digu elkartegintza ulertzeko modu asko eta oso ezberdinak egon daitezkela. Gure kasuan, konkretuki, ulermen konkretuago zehatzago bat edukiko dugu elkartegintzaren inguruan, agian operatiboagoa, alegia. Zer da elkarte bat? Elkartegintzaren registro orokorrean izena emanda daukan erakunde bat. Bai? Egia da, hemen ageri den moduan, hor agertzen direla arrain oso handiak eta beste batzuk oso txikiak direnak, ez? Hori bada gure elkartegintzaren adibide bat. Eta esan beharra daukagu, elkartegintzaren egoera ulertzeko, momentu honetan dauzkagun datu gehienak, hirugarren sektoretik datozela. Suposatzen dut, hemen zaudeten pertsona askok, hirugarren sektore horren parte sentitzen zaretela, baino hirugarren sektorea oso nolabait errealitate heterogeneoa da, eta hirugarren sektore horretan dakiguna elkarte handiek kontatzen digute. Elkarte txikietan gertatzen dena, elkarte komunitarioago, lokalagoetan gertatzen dena, momentu honetan ez dakigu. Jakin dezakegu, bizitza badagoela, badakigu Gipuzkoan elkarte asko daudela, baina ez dauzkagu momentu honetan tresnarik jakiteko, benetan baso honetan dagoen bizitza zein den ezagutzeko. Orduan, gaurko gure aurkezpenaren lehenengo ideietako bat izango litzateke nabarmentzea ez dauzkagula momentu honetan tresnarik daturik, ez Gipuzkoan, ez esango nuke estatu mailan, jakiteko zein den benetako egoera, zein den benetako bizitza elkartegintzaren inguruan.
Gaurko gure hurbilpena aipatu behar dut, ez dakit Andonik esan du azterketa on bat egin beharko genukela, gure ez dakit ona den, guk egin duguna izan da geneuzkan datu guztiak erabili eta hortik espekulatu. Guk ere pixkat espekulatzera etorri gara, seguruenik ideia batzuk eztabaidarako emango dute, eta hori ere gure helburuetako bat zen, pixkat gaur hasiko garen eztabaida honetan ere, pixkat xaxatzea, ezta? Dakiguna hirugarren sektoretik, parte hartzearen inguruan, eta gero sartuko gara pixkat elkartegintzaren egoeraren inguruko datu konkretuak ematen. Badakigu, Gipuzkoan, hor, agertzen diren 1221 erakunde horiek, direla hirugarren sektorekoak. Gero guk aurkeztu ditugun datuetan ikusiko dugu nola elkarte kopurua seguruenik asko seria handiagoa dela. Badakigu parte hartzea datuetan ez dela txarra, berez, voluntario zenbakia hirugarren sektoreko, berrepikatu behar dut, hirugarren sektoreko elkarteetan ez dela txarra. Gipuzkoarron ehuneko ia 20ak voluntariotza egiten du hirugarren sektoreko entitate batean. Generoari dagokionez, modu nahiko parekatuan. Eta agian, pentsa genezakenaren kontra, gazteak dira voluntario tasarik altuenak dauzkatenak. 18 eta 29 urte bitarteko tarte hori da voluntario tasarik altuenak dauzkatenak. Eta gero, hemen, topatu dugu datu bat izan daitekeela pixkat ez kontrajarria, baino irakurketa partekatu bat edo komun bat egin behar dana, lehenengo edo tartean dagoen ikerketa horrek esaten du ehuneko 45ak, 46akia, Gipuzkoarron 46akia, elkarteren parte bateko dela. Baina, topatzen ditugu beste irakurketa batzuk, non datu hori geisten dute, ehuneko 29ra, 30ra. Non egon diteke hemen pixkat gap edo ezberdintasun hori, segurazki ere Andonik aurreratu digun ideia batekin. Zer da elkarte baten parte izatea? Pertenentziaren kontzeptu horrek agian egin dezake datu horien arteko pixkat bereizketa egotea. Hala eta guztiz ere, izan 38 dela 2017an, edo izan 30a, ez da datu txarra, konparatuta beste tokiekin. Hau beraz, hirugarren sektoretik egiten diren ikerketak kontatzen digutena. Baina zein da elkarteen errealitatea? Errealitate horretara hurbiltzeko egin duguna izan da elkarteen erregistro orokorreko datu batzuk aztertu. Esan beharra dago, erregistro horretan ez daudela datu askorik. Ez daukagu modurik jakiteko adibidez zein den partaideen profila. Elkartek ez dituztelako datu horiek batzen. Eta inkluso batzen badituzte ez daukatelako beharrik instituzioekin partekatzeko. Ez? Badakigu bakarrik, elkarten artean bakarrik direnak de iniziatiba publika partekatu barituztela urtero bere kontuak, baina beste guztiak gure radaretatik kanpo geratzen dira. Beraz, esan genezake elkartegintzaren ehunekorik edo parterik handiena momentu honetan gure radaretatik kanpo dagoela. Zein da realitatea berez dauzkagun datuei erreparatzen badiegu? Agian, berriro ere, pentsa genezakenaren kontra, elkartegintza Gipuzkoan goranzko tendentzia batean dago. Eta hemen nabarmena dagoela, elkartegintzaren lehen legea, 1988koa, dela estatuko lehena, hortik aurrera, ikusten da nola tendentzia hori goranzkoa dela eta modu batean mantendu egiten da. Eta gustatuko litzateke irakurtzea hemen, lege horren hitzaurrean agertzen diren hitz batzuk, nik uste dudalako nahiko gaurkotuak direla. La importancia de esa función mediadora de las asociaciones, que establece un vínculo concreto entre la sociedad y el individuo, proporcionándole unas mayores posibilidades para el desarrollo de su personalidad, no puede ser desconocida por los poderes públicos, pues la democracia es hoy, como antes se decía, una democracia de grupos.
y estos son auténticas escuelas de convivencia donde las personas, compartiendo unos objetivos, poniendo en común su trabajo, adquieren una conciencia social de singular trascendencia para crear una opinión pública crítica y madura. A todas estas razones, que por sí solas revelan la necesidad de un adecuado instrumento normativo que regule las asociaciones y que se centran en lo que es su núcleo mismo, deben añadirse las que resultan de nuestra propia realidad, una realidad que, como queda dicho, es viva y plural. En un momento en el que el aislamiento de los individuos frente a los demás es una constante de las sociedades industriales y posindustriales, con un elevado grado de urbanización y complejidad, las asociaciones pueden servir, y de hecho así viene sucediendo, para superar efectos negativos y transformar la pasividad, el desaliento de importantes sectores sociales y culturales en una constructiva acción común. Nik uste dut, hitz hauek gaurkora ekarriko bagenitu, diagnostikoa berdina izango litzateke. Beraz, agian, kasu honetan, cualquier tiempo pasado no fue mejor. Cualquier tiempo pasado fue parecido al nuestro. Eta badirudi, bizitzen ari garela, krisi momentu bat. Guk ere, hona ekartzen duguna da, datu errepartuta, krisirik ez dugula ikusten. Beste gauza bat izango litzateke, Andonik planteatu duen zertarako sortzen ari diren elkarte hauek, eta hor egin genezake bigarren irakurketa bat. Baina datu hotzek esaten dute elkartegintzaren egoera Gipuzkoan gaur egun oso ona dela. Bigarren legea 2007koan, hor ere ikusten da nolabait pixkat, kontu elementu ezberdinak nolabait hobetu edo flexibilizatu egin ziren, baina horrek ere ez du berez, ez da ikusten horrek, lege berri horrek, elkartegintzari nolabait impulso handirik eman dionik, berez. Piskat, egin duguna izan da, urtez urte, gertatzen dena, begiratu ezin dugunez, aukeratu ditugu nolabait 3 periodo, eta 3 periodo horren azterketa zehatzago bat planteatu dugu. 3 urte hartu genituen nahiko modu aleatorioan, bai? 1980, 2000 eta 2020. Hemen ere ikusten dela pixka tendentzia goranzkoa dela. Beste datu bat ematearren, goranzko tendentzia hau ematen da modu nahiko harmonikoan lurralde osoan zehar. Logikoki, Donostia eta Irun bezalako herriek daukatenez, populazioaren parterik handiena, ere hiri horietan elkarte gehiago sortzen dira. Baina ikusten da, ez da oso ondo ikusten, baina behintzat ideia bat hartu dezakezuen nola, lurralde osoan zehar ere zabaltzen doa sortzen diren elkarte berriak. Hau da, ez dira hiri gune handietan bakarrik konzentratzen, baizik eta herrialde osoan zehar zabaltzen doa zela. Hori ere, esan genezake, nahiko berri ona dela. Hirugarren honetan, hemen bai sartuko gineteke pixkat zertarako horretan sakontzen. Eta hemen ere nire aldetik espekulazio pixkat egingo dut. Gorriz ikusten dana, izango liratezke hauek lehen aurkeztu dizkizuan urteak dira, 80, 2000 eta 2020. Gorriz agertzen diran horietan, kulturarekin erlazioa daukaten elkarteak sartzen dira. Musika, antzerkia, zinema. Eta dudarik gabe, horiek dira gaur egun elkartegintzaren parterik handiena Gipuzkoan. Eta gainera, modu oso nabarmenean, pixkat gorantz joan dira, konkretuki hartzen baditugu 2 urte hauek badirudi hor jeiziera bat dagoela, baina beste urtetan ere begiratu ditugu datuak, eta nolabait hor mantentzen dira. Beraz, kultura beti da pixkat elkartegintzaren sustengu nagusia, momentu honetan Gipuzkoan. Bigarren irakurketa bat, izango litzateke ikusten dela nola urdinak diren parte horiek handitu egiten direla. Tarte urdin horretan dauden elkarteak dira, elkarte sektorialak eta elkarte profesionalizatuak. Beraz, esan genezake ere, momentu honetan, elkartegintza Gipuzkoan tendentzia dela profesionalizaziorantz eta sektorializaziorantz. Hau da, nolabait sortzen diren elkarteak daudela bideratua behar konkretuei erantzuna ematera eta ez hainbeste momentu honetan behar kolektiboei erantzuna ematera. Honek ez du esan nahi behar konkretutara erantzuna emateak onura kolektiborik ez daukanik. Baina, konparatzen baitugu, adibidez, honetan, 80an sortzen ziren
elkarteak, hemen horiz daudenak, Andonik aipatu dituen zenideen elkarteak dira. Eta ikusten dira nola zenideen elkarteak praktikamente desagertu egin diren. Gaurkora ekartzen baditugu. Pixkat, adibide konkretu batzuk ematearren, 1980 urtean, elkarte kopuru handiena guraso elkarteak ziren. Horren ostean, aisialdi elkarteak. Eta gainera datu oso nabarmenekin, 25% guraso elkarteak, 23% aisialdi elkarteak. Eta horren ostean, pertsona nagusien elkarteak, gastronomia, koralak, etxe regionalak. Eta baita, ayuda a drogadiktos izenpean sortu ziren asko. Beraz, egiten badugu irakurketa bat, urtez urte sortzen diren elkarten inguruan, horrek ematen digu ere, nolabait gizartearen, momentu horren irakurketa bat. 2000 urtean, aisialdia lehenengoak, bereatzean kulturarekin erlazioa daukatenak, euskera, nazioarteko kooperazioa eta beste kolektiboi laguntza. Horrere ikusten da nola, gure gizartea momentu honetan 2000 urtean, badibidez etxe regionalak desagertu egiten diren mapatik, elkarte berriei dagokionez, honek ez du esan nahi etxe regionalak ez daudenik, baizik eta ez direla berririk sortzen, eta adibidez, nabarmentzen da nazioarteko kooperazioaren elementua, 1980 urtean ez zegoena. Eta azkenik 2020 urtera bagoaz, kultura da berriz ere nabarmenena, horren atzetik dator sustapen sektoriala, hau da, pixkat ikuspegi profesionalizatuagoa daukana, naturalista ekologista, honek ere ematen digu gaur egungo egoeraren irakurketa bat, nola ari diren gaur egun igotzen elkarte naturalista eta ekologistak, zeintzuk diren gaur egun gure kezkak, ezta? Badaude beste kolektiboi laguntza daukatenak, bizilagunak, emakumeak, beraz, hau ere, hartu barritugu pixkat datu hauek pixkat kakotzen artean, dauzkagun zailkapena edo erregistro orokorrean dagoen zailkapena estelako gustatuko litzaiguken bezain fina. Beraz, irakurketa nagusi bat egin dezakegu, baina ere aipatu behar da, egin daitekeen lanketa askoz ere exhaustiboa izan daitekela. Atzo galdetu ziaten, zenbat elkarte daude gaur egun bizirik Gipuzkoan? Ez dakigu. Ez dakigu eta ez dago modurik jakiteko. Dakiguna da, azken 5 urteetan sortu direla 1128 elkarte berri. Eta 2467 estatutuak aldatu dituela. Hor ere, egia esan, kendu beharko genituzke ia 1000 agertzen direlako batera urte berean erregistroa egiten dutenak, eta gero aldaketa, zakezagetik agertzen dira urte berean. Baina gutxi gora bera, badakigu, 3000 inguru, 2500 inguru elkarte Gipuzkoan momentu honetan bizirik dauden seinale eman dutela. Segurunik zenbakia askoz ere altuago izango da. Askoz ere altuago izango da. Eta errealitate hori ezagutzeko, esan bezala momentu honetan ez daukagu radar egokirik. Baina, datu honetan hauetan erreparatuta, nik esango nuke egoera ere nahiko edo balorazio egin dezakeguna nahiko positiboa dela. Multiplikatzen baditugu elkarte bakoitzean minimo 3 pertsona egon behar direla, balduko ginateke 9.000, 10.000 pertsonara, izan daiteke populazioaren 6,7 dagoela, Gipuzkoako populazioaren 6,7 bat dagoela elkarte baten juntan. Ez partaide moduan, juntan. Bueno, bakoitzak egin dezala irakurketa, baina nik esango nuke datua berez ez dela txarra. Lehen esan dudala espekulazio pixkat egingo nuela, hauek izan dira datuak, orain espekulazio pixkat. Eta kongresu honen antolaketan ibili diren aditu eta aritu horien ideiak ere espekulazio horretan sartu ditut, beraz barkamenak eskatuko izkiet pertsona hauei eta gero bukaeran baitz egin dezakegu. Zein da aurkeztu ditudan datuen irakurketa kualitatiboa edo ideia batzuk? Alde batetik,
nabarmentzen da, elkartegintzaren egoeraren inguruko pertzepzio eskorra dagoela, orokorra. Pertzepzio eskorra da, krisi batean gaudela, ez? Eta krisi baten gaudelaren adibide, Gizaldek aurkeztutako ikerketan jartzen dute, hirugarren sektoreko, berriro errepikatu behar da, hirugarren sektoreko erakundeen ia erdiek, baieztatzen dute voluntarioen kopuruak bera egin duela azken urteetan beren erakundean. Eta gehienek planteatzen dute egoera hori txarrera egingo duela. Orduan, krisiaz ari garenean, agian, ari gara elkarte batzuen krisiaz, baino ez elkartegintzaren krisiaz. Beste ideia bat. Hau, gehiago daukala zerikusia gure gizartearen pixka tendentzia soziopolitikoarekin. Badirudi, eta nik uste dut hau bere Andonik egin duen aurkezpenarekin binkulatuko dudala, gure beharrei erantzuna emoteko aukera bakarra dela edo publikora jo, edo pribatura. Eta pribatura esan dudanean da merkatura. Behar bat daukagunean jotzen dugu arlo publikora edo merkatura. Eta komunitatearen ideia hau, momentu honetan, ez dago garatua. Elkarteak momentu honetan daukaten edo elkarteen parte handi bat, batez ere hirugarren sektore horrek, jotzen duelako baita arlo publikora. Nolabait arlo publikoa eta elkartegintza edo hirugarren sektorea ari dira fusionatzen. Orduan nik hemen egingo nuke dei bat beste bide bat zabaltzera. Hirugarren bide bat zabaltzera. Komunitatearen bidea, alegia. Eta gure elkarteak badira arlo publikoaren dependienteak, agian egin beharreko gauza asko ezin izango ditugu egin. Honek ere beste irakurketa batzuk ditu, baina nire gustatuko litzateke mahai gainean jartzea, komunitatearen indartze prozesu honek ezin dela, edo ez dela bakarrik erantzukizun publikoa. Erantzukizuna gurea da, komunitatearena da. Beste ideia bat, gizarteak daukan momentu honetan estatuarekiko delegazio eta menpekotasuna dauek. Hemen badirudi nire ideiak direla, baina esan beharra daukat hau ideia teorikoak direla, aditu ezberdinek planteatuta. Eta honek, demokraziaren krisiarekin zerikusia dauka. Erantzun tipikoa, ez? Que lo solucionen, que para eso les hemos votado, ¿no? Para eso les votamos. O ellos tienen, ¿no? Nolabait, arazoen aurrean haiek daukate erantzukizuna. Ideia hori nahiko arriskutsua izan daiteke ere bai, elkartegintzaren egoerari dagokionez. Elkartegintza azkenean beharrak asetzeko tresna edo instrumento bat delako. Beraz, ideia hau zabalduko balitz, agian, kasu askotan, elkartegintza bai benetan ikusi daiteke nolabait ahuldua, ezta? Eta azkenik, hirugarren edo laugarren ideia hau parkatu bai zerikusia dauka, ikusi ditugun elkarteen zergati edo helburu horien bilakaerarekin. 80ko hamarkadan sortzen ziren, 80, eta begiratu ditugu pixkat beste urte batzuk, baina jarriko dugu 80 irizpide moduan, sortzen ziren elkarte askok zeukaten ikuspegi edo enfoke askoz ere strukturalagoa, kolektiboagoa, reivindikatiboagoa, politikoagoa. Eta gaur egun sortzen diren elkarteak daukate esan bezala nolabait enfoke instrumentalagoa. Beraz, parte hartzea instrumentala bihurtzen bada bakarrik eta galtzen badu indar eraldatzailea, horrek ere izan daiteke elkartegintzaren krisian sakonduko duen ideia bat. Ez elkartegintza kopuruan, baino zertarakoan, bai? Ideia gehiago, momentu honetan elkartegintzaren mugak, eta hauek bai dira aholku batzordeak emandako ideia, edo badira aholku batzordeak emandako ideiak. Lokalismoa, fakzionalismoa edo sektore konkretuen defentsa. Eta hau da ikusten duguna datuekin. Urdinak zen, kesitoaren urdin hori ziren horruntz jotzen duten elkarteak, modu batean, bai? Elkarten arteko elkarlan eskasa ere, nabarmendu egiten da.
esparru eta kolektibo konkretuen gainrepresentazioa, eta hemen berriz ere Andoniren ideia bat berreskuratuko dut, parte hartzeko, elkarte bat sortzeko, gaitasuna behar da. Eta gaitasun gutxien daukaten pertsonek eta kolektiboek beren beharrak mahai gaineratzeko zailtasun handiak edo handiagoak dauzkate. Orduan, elkarte egintza ere kasu batzuetan izan daiteke pixkat zapaltzailea beste beharren aurrean edo beste pertsonen eta kolektiboen beharren aurrean. Eta hau ere ikusten den ideia bat ere bada, nola gure esparru publikoan edo eztabaida publikoan kolektibo pertsona batzuek agian gainrepresentazio puntu bat badaukatela. Horrek ere nik uste dut gogoetarako espazioa ematen digula. Eta azkenik, elkarteetan gertatzen ari den arrakala generazionala. Elkarte berriak sortzen ari dira, baina badirudi elkarte horiek esan bezala ez direla ikuspegi eraldatzaile politizatu eta kolektibokoak, baizik eta kolektibo behar konkretuen defentsan zentratuta daudenak, ondo dagoena, baino aurrekoekin konparatuta ezberdintasun handia dago. Eta bere garaian sortu ziren elkarte askok zailtasunak dauzkate, esan dutenengatik, zailtasunak dauzkate partaide berriak erakartzeko. Beraz, hor ere, nolabait, arrakala generazionala pixkat ematen ari da. Bukatzeko, ondorio batzuk. Segurazko orain tartea daukagu galderetarako, eta sakondu dezakegu gehiago ideia konkretuetan. Baina lehenengo ideia, eta horrekin hasi dut nire aurkezpena, elkartegintzaren errealitatearen irakurketa egiteko informazioa falta zaigu momentu honetan. Eta errepikatuko dut, dakigunaren gehiena, 3. sektoretik dator. Eta elkarteak 3. sektorearen parte bat dira. Dira parterik ahulena nolabait. Edo administraziotik urrunegi, edo urrunegi, ez dakit. Urrunegi daudenak, bai. Bigarren ideia bat, dauzkagun datuei erreparatuta, badirudi elkartegintzaren egoera ona dela, positiboa dela. Beste gauza bat izango litzateke hausnartzea zertarako sortzen ari diren elkarte horiek. Eta horren inguruko ideia batzuk gaur pixka trasladatu ditut, segurazko gehiago egongo direla. 3. Gaur egun parte hartzea badago, baino badirudi parte hartzeko modu ezberdinak aukeratzen direla. Konkretuki, ideia izango litzateke nolabait despolitizazioarekin planteamendu horrekin lotuz, gaur egun jendea prest dagoela mobilizaziorako eta parte hartzeko, baina parte hartze hori dago kalkulu razionalista eta instrumental baten menpe, eta ez hainbeste idealismo edo ideologia batek bultzatua. Eta hemen ere, komunitatearen teorikoek esaten duten edo dagoen ildo teoriko bat da liminalitatearen ideia jarraituz, komunitatea bakarrik existitzen da normalitatea haustu egiten denean. Normalitatearekin haustura bat dagoenean, hor sortzen da komunitatea. Adibide bat, izan daitezke, sortzen diren jaiak, edo egiten ditugun ospakizunak. Gizarte guztietan, ospakizunak eta horrelako nolabiteko hitoak daukate komunitatea sortzeko helburua. Eta horregaitik historikoki ematen dira gizarte guztietan ospakizun ezberdinak. Edo, beste adibide bat, izan daiteke nola pandemia garaian normalitatea haustu egin zenean, sortu zen nolabait bolada komunitario hori, ez? Eta ekartzen badugu pixkat hurrengo maila batera esaten da giza edo mundu mailako edo gizakion arteko komunitatea sortzeko egongo den aukera bakarra izango da inbasio alienigena bat badator. Bestela ez garela inoiz komunitate bihurtuko. Eta azkenik, ideia edo gustatuko litzaidaken edo nabarmentza gustatuko litzaidaken azken ideia izango litzateke, pertzepzio eskorren horren aurka aipatzea
Eta horregatik ere irakurri dut, 88ko legean edo hitzaurrean agertzen zen ideia hori, egoera gaur egun ona dela eta aukera ezberdin asko zabaltzen zaizkigula. Nire aldetik, tokatzen zaidan egitea unibertsitate moduan da, bide horretan sakontzeko beharko genukela besteak beste, ikerketan eta ezagutzan sakontzea. Nire aldetik, besterik gabe, zuen eskura geratzen gara galderak erantzuteko eta mila esker. Mila esker, nirekin gelditu, favorez. Bale. Bai, galderak hemen egingo baititugu. Eizagirre jauna, favorez, gurekin bat egin. Tira, mila esker bioi, benetan interesgarria izan dela, eta halako bidai, ez? Bidai egin dugu, bai historian zehar eta bai kontzeptuen artean. Galdera pila bat egiten ari zarete, mila esker. Andonirentzako galderak, soziabilitate biguna aipatu duzu. Horren parte bezala aipatu dituzun kuadrillak, tabernak. Balio komunitarioa nola neurtu eta sustatu dezakegu, egiten den ekarpena nola areagotu? Soziabilidade, ez erantzun emango, baina ingoetena da refleksio txiki bat. Soziabilidade biguna, dana dalako hori. Ejemplo bezala egin zuzen ere ipini dut jabetu gaitezen elkartegintzaz ari garenean, tipologia hobeagoa edo estuagoa egin beti ohitura daukagula elkarte formaletara jotzeko. Eta elkarte formalak eurak ere era askotakoak dira, baina elkarte formaletara jotze dugu. Soziabilidade biguna bezalako adibideek ikusarazten digutena da, edo modu espontaneo batean, edo modu informal batean, edo egunerokoan dauzkagun harreman horiek ze garrantzi daukaten. Garrantzia daukate elkartu egiten gaituztelako. Garrantzia daukate elkartzen gaituen hori askotan emozionalagoa, subjektiboagoa ere badelako. Eta gero hitz handiak erabili ditzakegu. Komunidadea egiten laguntzen du. Segurazki ongizate integralari lotuta, nik uste dut jabetu behar dugula ondo egotea eta ondo sentitzea bi gauza desberdin baldin badira, besteak beste ondo sentitze horretan, eta hori da, lurralde bezala daukagun erronka importantetako bat, utzi da horrela esaten. Hori ez dela dimensio psikologiko edo emozionaleko gauza bat bakarrik. Segurazki hortik ere behar da, jakina baietz. Baina hori aurrera aterako da, den esan dugun bezala, komunidadearen ideia, baina komunidadearena ez gauza etereo da abstraktu bezala, bezik eta egunerokoan egiten dugun hori birsortzen baldin bada. Eta komunidadea azken unean da, egitasmo komunen parte sentitzea. Hori baino gehiago ere bai, baina hori gutxienez. Eta hori bai, lortu daiteke eta lortzen da. Horraino, bestela luzatu egingo naiz. Baina, aipatu nahi nuena zen, soziabilidade bigunaren garrantzia jabetzea, eta nola soziabilidade bigun horrek formalagoak eta diren beste elkartegintza eta harreman horien osagarri bezala ulertu, atenditu eta zaindu egin behar ditugula. Eta horiek bai daudela gure eskuen eta gure eguneroko jokabideen esku. Eta ez, berriz errango dut, ez hirugarrenen esku. Obsesio bat daukat ideia horrekin, baina uste dut oso importantea dela. Pertsona eta pertsona bera jabetzea egin ahal dituen gauzataz. Eta egin ahal dituen gauza asko egin artean batzuk dira egunerokoan elkarrekiko dauzkagun tratuei lotutakoak. Esker ona ematen jakitea, eskuzabala izatea, gauzaiek oso importanteak dira. Horiek astu egiten zaizkigu. Horregatik errepikatuko ditut elkartegintzari buruzko jardunaldian. Baina horiek ez dira nire ekarpena, horiek asko dakitenek, zoriontasunari buruz eta dakitenek esaten dizutena da. Esker onak ematen jakitea eta besteekiko eskuzabala izatea, badetu beharko genioke gure buruari, horrek ez ote gaituen. Postik sentiarazten eta bereziki zoriontsu egiten. Zentzu bat ematen diolako egiten ari garen horri. Osondo.
Bai, boterea eta ardura dugula, alegia, ez? Eta hori ere praktikatu egin behar dugula. Martinentzako galderak. Individualtasunaren elkartegintza horretaz haratago, nola piztu dezakegu elkartegintza komunitariorako grina Gipuzkoan? La pregunta del millón. Nik uste dut, galdera horri, nik emango ditut ideia pare bat, baina galdera horri gaurko jardunaldian zehar erantzuna emateko aukera edukiko dugu. Nik aipatuko nukena da, bat, bizibilizatu beharko genukela elkartegintza, modu ezberdinetan eta bide segurazki momentu honetan teknologiko edo audiobizaletatik ere, jarri behar da mahai gainean elkartegintza badala gaur Gipuzkoan bizirik dagoen realitate bat, eta honekin erlazionatuta nik animatuko nuke jendea, edo bultzatuko nuke jendea, erraztuko nuke elkarteak sortzeko prozesu hori. Naiz eta izan behar txiki eta instrumentalak asetzeko, nik egingo nuke pixkat hori, dei hori, eta gero bideak erraztu, laguntzak jarri, ez ekonomikoak baizik eta aholkularitza, elkarte berriak sortzeko, batez ere gazteengan jarriko nuke agian fokoa. Horren inguruan hitz egingo dugu mai inguruetan, hala da bai. Andoni, elkartegintza zaratago, zer eraiki behar dugu Gipuzkoan komunitatea indartzeko? Ikusten duzu gauza errexak, galdetzen dituzte publikotik. Arizmendiarritak esaten zuen, Euskaldunak ez garela ideala handiko pertsonak. Arizmendiarritak, Euskal tradizioko bertute importantenak izan direla zentzu praktikoa eta asoziazioaren zentzua. Uste dut, bi elementu horiek importanteak direla. Eta gero, ezinbestean pertsonek ardurak hartu eta erantzukidetasunez, korresponsabilidadez lantzearekin batera, eta horrek badauka dimensio emozional bat, badauka dimensio moral bat. Beste elementu importante bat da lankidetza. Lankidetzazko gobernantzaz hitz egiten du Foru Aldundiak, Javier Arretegik lankidetzazko ekonomiaz hitz egiten du. Orduan, elementu desberdin haiek, zentzu praktikoa, asoziazioaren zentzua, ardurak hartzea, erantzukidetasunez jokatzea, eta lankidetza sustatzea. Lankidetza edo nola ere berriro diot, bakoitzak etxean bereak eginda. Lankidetzak bestela daukan arriskoa da ardurak delegatzea edo lausotzea. Eta lankidetza dator etxea burujabea izan da. Baina utzi dazu inziso bat egiten. Gure tradiziora itzuliz, auzolana asko aipatzen da. Baina batzutan ez da behar dan bezala esplikatzen. Auzolana dator hain zuzen ere etxeak edo baserriak, hotzetik eta berotik babesteko, elikatzeko, bere kabuz egin ezin duenean. Orduan, zentzu teoriko batean, baina auzolana beti dator burujabea den etxeak bereak egin eta gero. Norberak ezin duelako, eta horti dator laguntza erreziprokoa, edo elkarrekin egin behar dugulako. Baina auzolan egiten da, baserrietatik elizarako errepideak egiteko edo garbitzeko. Orduan, zentzu praktiko, gauza oso praktikoak. Zentzu eta garrantzi handia daukatenak. Mila esker, bai, diputatu nagusiak ere adibide hori jarri digu, etxetik hasi behar dena alegia. Martin, elkarte bat bizirik dagoela jakiteko zein indikadore berri, kuantitatibo eta kualitatibo proposatuko zenituzke? Zer galdetu aldiogu gure buruari temperatura hori hartzeko? Ideia da, momentu honetan, elkarte bat bizirik dagoela jakiteko modurik ez daukagula, ez dauzkatelako nolabait beharrik edo obligaziorik bizirik daudela esateko.
ez dauzkate beharrik diru kontuak aurkezteko, kasu askotan ez dituztelako, inkluso instituzio publikoekin erlazio ekonomikorik, beraz, bereien errealitatea fiskalizatzea, nik uste adibidez hori ez litzatekela bidea izango, ez? Badakigu, elkarte batek egin behar duela erregistroa, orduan hori badaukagu, eta gero horretaz aparte egin dezaketen bigarren parte bat da, elkarte guztiek eduki behar dute nolabait liburu bat, erregistro bat, zeiatu behar da, eta bukatzen danean, berria eroan behar da eta berriro zeioak jarri. Hori erregistratzea izan daiteke bide bat, baina ere ez litzateke bide fidagarri bat izango, elkarte askok ez dutelako liburua erabiltzen. Orduan, agian, egin daitekena izan liteke modu voluntarioan, erregistro hori pixkat osotzeko informazioa eskatzea. Baina beti ere elkarteak modu voluntarioan aurkeztu beharko lituzkete datu horiek, eta kasu honetan Eusko Jaurlaritzari dagokio lanketa hori egitea. Beste bide bat izan daiteke udaletxeetatik, baina ni momentu honetan pentsatuko nuke hori, adibidez, erregistro hori asko betu daitekela, behintzat. Andoni, zer egin aldugu elkartegintzara sartzeko zailtasunak dituzten pertsonen oztopoak murrizteko? Oain erantzungo dizut. Gero eseri naizenean, jabetu naiz gauza importante bat esan gabe utzi dudala, eta da, esan dugu, elkartegintzaren radarrean gutxi asko identifikatu ditzakegu talde batzuk, edo inkluso jabetzen gara potentzialki batzuk identifikatu gabe dauzkagula. Baina kontuz. Guk identifikatu gabe dauzkagun pertsona asko asoziatu egiten dira oso modu espontaneo eta informalean. Eta hori gurean era askotara ikusten dugu eta oso bereziki etorkinen inguruan. Oraindik ulertzeko zailtasun handiak dauzkagu, baina gurean azken urteetan ehun asoziatiboa birsortzen ari den pertsona taldea etorkinena da. Orduan hori ere azpimarratu nahi nuen. Eurak ari dira. Horrek dauka arrisku bat, eta da horren babesean egoera normalizatzea jabetu gabe horrek urrats bat emateko balio behar duela. Orduan, hori aitzakia bezala aipatu nahi nuen, eta galdera zen, markatu? Galdera da. Zer egin aldugu elkartegintzara sartzeko zailtasunak dituzten pertsonen oztopoak murrizteko? Ahalegin du. Foru Aldundiak dauzka bi foru arau, bat gobernu onarena eta bestea parte hartzearena, eta hor adibidez oso ondo bereizten da, badaudela elkarte batzuk erraztu behar dituzunak eta lagundu, eta badaudela beste elkarte batzuk sortzen lagundu eta bultzatu behar dituzunak, formazio eskainiz, laguntza ekonomiko emanaz, tankera horietako gauzak ere importanteak dira. Eta gero jakina, atzera itzuliz, gu geu ere pertsona gisa gauz horien jabe egitea eta eskuzabal ahalegin. Ez daukate jarrera kontu bada azkenean. Gutxi asko deno bakigu, mezu evangelikoa zein den, hortara gehiago edo gutxiago ajustatu, zentzurik onenean diot. Baina ondo dago noiz behinka ere, errepasoa egitea eta esatea begira bai, hemendik da. Azkeneko galdera. Martin, erregistroa ez dela fina diozu eta ez dakizula, erregistroa ez dela fina diozu eta ez dakigula errealitatean zenbat elkarte dauden datu kualitatibo edo kuantitatibo eta kuantitatibo egokiak izatea egoera zein den jakiteko beharrezkoak badira zer beharko genuke. Nik uste lehenago ere aipatu dezula. Beraz, ez dakit zabaldu nahi duzun? Errekurtsoak saltzen baditugu ikerketa egiten, lortuko genuke argazki finago bat, esan bezala adibidez, udaletara jeitsiz, edo inkluso zuzenean elkarte ezberdinekin lanketa eginez, baino hori egia da errekurtsoak beharko lituzkela, ikerketaren ikuspuntutik, zabaldu beharko litzateke
ikerketa prozesu bat, errealitate horretara heltzeko, baina hala ere nik bai esango nuke erregistroa hobetu dezakegula, hori bada bide bat, eta gero beste bidea izango litzateke, prozesu konkretuak martxan jartzea, egoeraren ezagutza zabaltzeko, ikerketaren ikuspuntutik. Egiten ari garen hau, adibidez, izan daiteke horren parte, ezta? Adibidez. Eta bukatzeko hausnarketa polemiko bat. Kirolari buruz. Kirol elkartek genero arrakala eta dominazioaren eta hierarkiaren kultura indartzen dute, beraz oso kontuz ezeren eredutzat hartzearekin. Bueno, orain kafearen momentua nola den, eman dizuet zer pentsatua. Mila esker, Eizagirre eta Zúñiga, txalo bero bat beraientzat, favorez. Eskerrik asko. Tira, gure gaurko lehen mahai inguruari paso emango diogu. Gonbidatuak aurkeztuko dizkizuet. Zuek guztiokin Antonio Campos, Palmira Dual eta Iñaki Tolaretxipi, txalo bero bat beren nintzen. Bueno, lehenik eta behin, mila esker, baiezkoarekin erantzuteagatik gure gonbiteari, plazerra da, zuek gaur gurean izatea. Tira, labur esango ditut euren biografiak. Antonio Campos, nire eskubitan dagoen jauna, Oriotarra eta Orioko Arraun elkartearen sortzailea eta lehendakaria da. Euskal Herriko ikastolen elkarteko lehendakari izan zen, Euskaltzaindiako ohorezko kidea da eta Foru Aldundiko adinekoen kontseiluko kidea eta helduak adi elkarteko lehendakaria. Mila esker, Antonio, hemen egoteagatik. Bere eskubitara, Palmira Dual, Irundarra, emakume egitxoa eta aktivista 18 urte zituenetik. 10 urte, pasa dira jada, ezta? Emakume egituen giza eskubideak bermatzeko lan egiten du. Marketingeko teknikaria da eta gaur egun gizarteratzea eta Gipuzkoako Kera emakume egituen elkartea koordinatzen ditu. Mila esker. Iñaki Tolaretxipi, ingeniaritza industrialean doktorea eta Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle titularra da. Landarbaso abesbatzaren zuzendaria bere sorreratik. Eta tronpetako irakasle tituluduna, hori ere garrantzitsua baita. Ongi etorri eta eskerrik asko hemen egoteagatik. Tira, lehenbiziko galdera, testu ingurua jarri diezaiogun, hor botako dizuet. Iñaki, ze egoeratan dago gaur egun zuen elkartea, Landarbaso abesbatza? Egia esateko oso momentu politian dago, Landarbaso sortu zen duela 34 urte, oso egoera ezberdinak pasa ditu, hasieran oso talde xumea zen, eta egon zen urte bat 2016, eta ez dira urte asko pasa horren inguruan, hazkunde prozesu oso handi izan zula, gehien bat ziginelako aurre eta gaztekin, eta hori nik uste dut momentu honetan da bizitzen dugun horren ondorioa. Landarbaso abesbatza talde gaztea da. Momentu honetan 250 pertsonak betetzen dugu alako taldea. Egia esan asko gaudela eskolaz kanpoko, 100 eskolaz kanpoko ekintzetan daude, eta beste 150 gutxi gora bera gaude astero gure lokalean. Hori deitzen diogu da familia, eta guretzako Landarbaso abesbatza, eta hortan lan asko egiten dugu da famili bat. Beraz, artistikoki badarama urte asko ondo, 24 sari internazional ditu talde nagusia, Landarbaso abesbatzak, baina hoge baditugu beste zenbait talde, gazte taldea dizizka, aurren abesbatza, guretzako altxorra dana, 78 aurrekin, gaur egun halako gizartean gutxik abesten den egoera honetan halako talde aukitzea izugarria da. Eta orduan, familia oso handia gara eta oso harro gaude egiten ari garen lanakin. Ze poza hori entzutea. Zuen erronkak ere badituzue, baina hori aurrera goitze egingo du, ez da horren inguruan. Konta iguzu, Palmira. Ikusita gure elkartea, sortu zen 2013 garren urtean, egia da oso elkarte txikia zen, eta 2021 garren urtetik aldaketa polita bat egin genuen, izena, logoa, estatutuak ere berrikusi egin genuen, eta hor bertan erronka momentu honetan
Edo ja, 2021-etik orain arte, ikusi dugu Kera elkartea handitu duela, ez? Osea, sare sozialak, harremanak beste elkarteekin, oso positibo eta laguntza asko, ez? Egin digu elkarteari, eta ere bai, gure erronka momentu honetan da, emakume talde horiek finkoak izatea, ez? Estabilitate bat lortzea beraien bizitzan. Hori ez da erresa, ez? Zeren azkenean emakume hijitua izatea gaur egun gizarte honetan, ez da erresa, ez? Zure gauza kentzea, parte hartzeko momentu batean zeo zer egiteko elkartean, estabilitate hori oraintxe bertan gure erronka da. Iraunkortasunaz eta lankidetzaz ere hitz egingo dugu, ezta? Erronken artean. Antonio, konta iguzu, ze egoeratan zaudete zuek helduak adin? Bueno, ondo eta gaizki. Bueno. Ondo, gu talde txikikoak gea, 11 persona, aukeratuak, adedo aukeratuak, eta gure eginkizuna batez ere da pentsatzia. Pentsatu eta idatzi. Eta alde hortatikan, nahiko ondo gaude. Gu pentsatze dugu, bizitza honetan gaudela zoriontu izateko, baina zoriontasuna lortu ahal izateko, berda nolabaiteko prestakuntza bat. Norbeak prestatute onberko luke bere bizitz proiektua egiteko, eta hortako pauta batzu behar dira eta gu hortan gabiltza. Alde hortatikan oso ondo. Baina gure lana lan voluntarioa da, nahi eta nahi ez gu bezalako elkarte batek koordinatzaile bat behar du, bestela ezinbesteko izango litzake gure eginkizuna, eta, gure lana nola voluntarioa dan, eta doan inberdeu, eta gu fakturatzein nola ez dakaun, dirua esan dugu lortu. Eta gure koordinatzea ordaintzeko, behin baino gehiagotan, eskua patekan sartu behar izan dugu. Eta hori oztopa da, guretzako eta aripetze beste elkarte askotzako ere. Eskerrik asko. Nik uste testu inguru honekin ikusten dugu gainera, inguru anitza dugula, ez? Eta hori ere nahi genuen. Hasiera batean aipatu dugu guztailean, aholku batzorde bat eratu zela, hainbat alorretako elkarteetako ordezkariekin eta 2 lan saio egin ziren, eta saio hoietatik, ekarpen hoietatik, jardunaldi hau diseinatu nahi izan dugu beti ere zuen bete beharrei erantzuna emanez. Beraz, konpromezuaren gakoekin hasiko gara, nik uste dut goizetik ere aipatu ditugula. Iñaki, konpromezu modeloa eraldatzen ari dela garbi dugu denok, ezta? Egunerokoan bizitzen dugun errealitate bat baita. Baina zeintzu dira azken urteetan bizi izan dituzuen aldaketa sakonenak partaidetzari dagokionez? Zesan esaten duzue, gazte ume asko dituzuela, baina erronkak ere badituzue horren inguruan, ezta? Gauz asko aldatu dira azken urte hauetan. Alde batetikan, nabaritu dugu diferentzi bat, gizarteak ez dula askok ez dakite zer den elkarte bat. Askok ez dakite zer den enpresa bat, edo udalak ematen duen zerbitzu bat, edo elkarte batek ematen duen zerbitzu bat, esan dezakegu horrela hortan. Hori eskolaz kanpoko aktibidadeekin oso nabaria da. Eta orduan, konpromiso hitza askok ikusten dute zerbitzu bat ematen dugula. Guk ematen dugu zerbitzu bat gizarteari. Eta ez da horrela, gu azkenean elkarte bagara, eta horreta guretzako importantea da familia hori sortzea, ez? Eskolaz kanpoko aktibidadetikan aparte, askok abesten dute, baina horietatikan aparte daude guraso batzuk. Eta horiek klabe dira. Konpromisua, aurren konpromisua, 8 urteko aur baten konpromisua gurasoengan dago. Gurasoak ez bali madaude implikatuta, ez daukagu ezerritik. Eta guraso askok hori, edo batzuk behintzat, ikuste dute beraiek direla lehendabizi eta gehu umeek. Eta oso triste iruditzen zait hori. Iruditzen zait, justo bain adibide bat jarriko du, Diario Baskoko kontzertua eduki genuen kursalen, 80 urte urrena betetze zala, guraso batzuk esan ziguten kontzertua sortzitzen zala eta hurrengo gunean beraiek goiz jeki bertzutela lanea juteko. Eta kontzertu 10etan bukatu zen. Ziur nago guraso horiek 10etan etziela jun nobera. Baina, bere umeek
Euskadik Orkestrarekin zaukaten aukeroi kontzertu emateko, dispuesto zeuden ez egitea. Eta halako bizipen hori, beraien aurrek zaukaten bizipen hori galtzea. Konpromisoa zer da, aurren faltarena edo gurasoena. Gurasoak asko pentsatzen dute berarengan. Eta ez bere aurrengan. Eta hori askotan zabaltzen da beste egoereta. Gazte, gure kasuan, gazte gehienek izugarrizko konpromisoa daukate. Eta helduek areta gehiago. Gero, helduekin gertatzen zaigu zen olako egoeran daude. Helduek hitzeiten egea, 20 urteko gazteek. Beraiek askotan dependitzen dute beren enpresak, bere lanak eta bar. Eta lehen, duela 20 urte, jefe arduradun batek esaten malemazion, egun hauek hartu ezakezu juteko landarbaso batzarekin ez dakin noa, etzan arazoa, gaur egun bai. Hilabete balenuo, igual esaten, bai, izan izun jai zenula egun horietan, baina orain ez. Eta behar bada igual bidai badago estatu batuetara, bilete hartuta eta dena, eta hori da galdu egitea. Orduan, konpromisua ez da bakarrik partaidena, baitzeta diara enpresetan dauden jefenak, elkartegintza sentitzen duten edo duten sentitzen asko pertsonen artean, gurasoenak eta bar eta bar. Eta hori oso aldaketa importante izan da nik uste dut azken urte hauetan. Ze garrantzitsua esaten duzun hori, hau da, gizarte konpromezuaz ari garela alegia, haratago doan sare bat dela. Antonio, zu urteak daramatzazu, elkarte askoetan partaide, eta lehendakari ere, konpromezuarei dagokionez, konpromezuarekiko erlazioa aldatu eginda azkeneko hamarkadetan? Nik uste, baiez, ni gaztien itzanen, hiladana iteko zion. Orduan egin betzan eta gu egite hortan sartu ginen nahiko errez. Gaur ez dut esango dana egin adonik, baino asko gelitza honik egiteko, baino egin behar dan hori igual gauza teknikoago da, eta gaur elkarteke beste erabateko antolatu berdiela uste dut. Guk hasiera baten egin unak gaur ez luke balioko. Konpromesuena berriz, konpromesua gure demuan, voluntarioa zen, eta oain konpromesu voluntario hori bado leku askotan, baina beste zenbait lekutan behar bada lana zailago dolako, beste erabateko elkarte batzuk eta sortzen nahi dira, eta orduan sartzen nahi da baita diruga. Eta gaur badaude voluntario gestian profesionalak ere, eta beharrezkoa gana iruditzen. Hori ere urrengo mai inguruan ere hitz egingo dugu horren inguruan, bai? Palmira, zuen kasuan, idiosinkrasia desberdin bat baduzue, komunitate bezala, zer ronka dituzue parte hartzeari dagokionez? Hori, lehendabizikoa da beraien jakitea, beraien espazio bakarrak beraientzako behar dutela, ez? Zeren eske hemen denbora guztian ari gara hitz egiten komunitateetaz, ez? Eta guk komunitateen bidez hasi gara, jaio gara, ez? Eta komunitate bertan ikasi dugu dena, ez? Zeren azkenean hijitu herria komunitate bat da. Eta hortik hildora batzuetan ez dugu ikusten beharra izatea batzuetan individualidad. Bai. Bale? Orduan, hori da, individualismo hori batzuetan behar dugu, ez? Gure bizitzan, gure beharrak nireak, ez? Ez nire komunitateen beharrak. Ikusterakoan, kostatzen da pilo bat. Bale? Osea, ez da gauza konpromeso hori ikusi behar dute beraiek, ez? Baina beste guztia, osea, komunitateen konpromesu hori izatea oso ona da. Zeren azkenean hori, osea, nos ha salvado la vida, ez? Después de hainbeste lege gure kontra, nola hemen gaude. Osea, zergatik, komunitatea antolatu garelako, ez? Eta ikustea beraien beharrak eta konpromesu hori etortzeko elkartean eta ikusteko zer behar dut nik, batzuetan konpromesua ez daukate.
bale, etortzeko gure gana. Baina hori ikusita, zeren emakume hijitu guztiak ez dira berdinak, ez? Hori, dibertsitate pilo bat daude emakumearekiko, eta emakume hijituan ere bai, ez? Eta bakoitzak bere erritmoan, beharren arabera, konpromesu bat egiten dute, beraiek kerarekin, elkartearekin, ez? Benga, gustatzen zait, behar dut, nire lekua, nola aldut gestionatu hau, eta batzuk konpromesu puntu hori daukate, ja finkatuta, ez? Eta batzuetan errekriminatzen diote bestei ez dutenak etortzen edo parte hartzen, eske ez du parte hartzen. Eta zergatik, zeren begira zelan polita egiten dezute, eta zenbat gauza eskaintzen diguzute, ez? Guri. Eta orduan, beharren arabera, nortasunaren arabera ere bai, konpromesu handia dago eta beste batzuetan ez. Hori da, batzutan esaten dugu, ez pertsonaren arabera izaten dela, eta pertsonaren arabera, igual akaso gizartearen arabera izan behar lukeela, ez? Oraintxe esan duzuna, zuen kasuan individualtasun hori behar dugu bai, baina zuen kasuan horren bila zabiltzate, eta beste kasu batzuetan justu kontrakoaren bila, ezta? Orduan hemen badago zeharkako ikasteko aukera zoragarri bat. Konpromesua ikasi daiteke, leheno ari ginen, ez? Konpromesuaz. Ikasi daiteke, Iñakizuko aipatzen zenuen, familiatik datorkigu ikasketa hori edo nondik etorri daiteke? Nire iritziz, klabea da azkenean bakoitza badaukagu gure egin beharra, gure lanak eta bar, eta gero daukagu gure denbora libre bat. Gure denbora librean nola aprobetxatuko dugu, nora erabiliko dugu. Eta hori da norberaren erabakia. Azkenean batzuk nahi dute zioi batean honetzen da arratzalde osoa, eta ez dute zer egin nahi. Baina badaude beste batzuk, badaukatela beste iniziatiba batzuk, eta nahi dute zerbait egin nahi dute era komunitarioan, eta bar, eta bar. Azkenean, erabaki bat hartzeko eta bestea, netzako da pixka bat, bizitzarekin zen olako maitemindu, ez dakit nola esan ez, baina gogoetak dauden zuk zer egin dezakezu elkarte baten edo gizarte baten inguruan. Nei iruditzen zait, oso zaila dela konpromisu bat hartzea edo zure ordu horiek elkarte batengan gastatzea edo erabiltzea, ez bale maezu elkarte hori miresten edo baloratzen. Eta orduan, iruditzen zait, azkenean pertsonak gela seres de costumbres. Eta orduan, zu baldin bazaude elkarte batean, non baloratzen dezun elkarte hori, miresten dezu elkarte hori, eta ikusten dezu zure ondokoak badaukatela konpromiso importante bat talde horrekin, azkenean asko zerrexagoa da pertsona hori konpromiso hori hartzea edo ez. Noiko gertatzen zait, abez batzan, konpromiso basiko batekin, puntualidadea. Ez? Ensaioa lautan hasten da, eta berri batei esaten diozu, etorri berdula lautan ensaiora. Bale, etortzen da lehen da biziko egunean lautan, baina denak etorri dira labak eta laurdenetan. Bigarren egunean ez da labak lautan etorriko da labak eta laurdenetan. Zergatik ohitun dela sistemara, eta sistema inpuntual horretara. Baina lautan baldin bada ensaioa, eta denak etorri baldin badia lautan, eta hori etorri baldin bada labak eta laurdenetan, bukatzerakoan galdetzen dio, ze gertatu zaizu? Ez? Zergatik etzara lautan etorri. Orduan, askotan konpromiso dator baitare, pertsona guztiz ezberdinak, batzuk ez dira puntuala izango inoiz, ez? Baina erresagoa da, puntuala izatea, zure komunidadea, zure ingurua puntuala baldin bada, por el ser de costumbres. Baina hortarako baloratu berdezu taldea, baloratu berdezu egiten den guztia, eta bar, bestela, imposiblea da. Orduan, landu daiteke, nik uste dute refleksio horretara iritsi daiteke, baina komunidade hori konpromiso baldin badauka, berriak etortzen direnak edo bertan barruan daudenak erresago izango dute konpromiso horren barruan egotea, konpromiso hori ez baldin badago eta kaos bat baldin badago. Batzuk konpromisoa daukate interiorizado, eta beste batzuk ez daukatein sartuta, eta nolapait moldatu egiten dira egoerara. Esaten zunez, filosofo batek akzioak errepikatuta, ohiturak bihurtzen diela, ohiturak errepikatuta izana bihurtzen dela, eta izana denborarekin patua ere, bilakatzen dela.
eta hortik ere tiraka, azkenean zuk diozuna, ez? Ohiturako pertsonak gara eta gizartea gara. Antonio, transmisioaren inguruan ari gara, azkenean hortan datza baita, ez? Babesleku, transmisio, zer pasatzen ari zaigu egun adineko jendearen hitzak lehenago zuen balio berdina ez izateko, edo, hori da behintzen niri begiratuta gizarteari geratuta etortzen zaidan sensazioa. Horrela alda, eta ze pasatzen ari zaigu belaunaldien arteko deskonexio honekin? Ez dakit hori horrela dan. Eta baldin bada ez luke behar izan. Ze azken baten, bizitza hau ibilbidea bada, jaiotzegean ezkio sartzen aztegea, eta hor lau etapa pasatzeitu, umetasuna, gaztetasuna, heldutasuna eta sartzaroa. Eta guztiok, txikitatik hasita nahi dugu sartzaroa iristea. Eta sartzaroa ondo iritsi behar baldin badeu, hor elkarlan bat egon badu zea guztietan. Etapa guzti horietan. Orduan, nik ez dakit, behar bada oain geota zea gehiago dago, interkonexio gehiago dago, eredu ezberdinekin, edo talde ezberdinekin, zaharra gaztekin, nik uste hori gero eta gehiago indartzen nahi dela eta hori benetan oso da positiboa. Komunitatea azken baten personak osatzeu, eta persona komunitate baten sartzeia helburu bat, nola nahiko helburu bat dakelako, ezta? Eta helburu hori lortu ahal izateko konpromisoare berda, behar bada gaur horrek fallatzeigu. Gaur jendia errex etortzea taldeeta, baina konpromiso hori adibidez talde direktiba bat eneoteko, geho eta zailago da jendia bilatzea. Talde eneoteko bai, baina konpromisua finko bat eskatzen baldin bau, hortik jendiak aldeitu. Bai, lehenago, nik uste historian zehar ez, behin elkarte batean sartzen zinenean, ia bizi osorako zure elkartea zen. Eta gaur egun sartu atera asko egoten dira, ez? Eta egoera ezkea, elkarretako egoera nik uste erabat aldatu dela. Leheno esan deten gauza horregatik ez da. Gauza profesionalizatu egin da, behar bada hemen ez dakit hemen dauden jendetikan, igual asko izango dira profesionalak. Profesionalak esan ditu, hortik bizianak. Eskua altxatu dezazuela favorez eskatuko dizuet, zenbat profesional? Bueno, denetarik daukeu, bai, aniztasuna ere publiko artean. Eta, bai, baina horren inguruan ere bai hitz egingo dugu. Palmira, zuen kasuan, nola egiten duzue kaptazioa, ze ez duzue, ez zaudete zai, jendea zuen gana ez etortzera, baizik eta zuek bila joaten zarete, gazteak zarete eta gazteen bila zoaztete. Hori da. Zeren azkenean, guk hijitu herria, hijitu komunitatea beti izan da muy antisistema, ez? Eta orduan, guk itxaron beraiek etortzea hori ez da onena, ez? Bakarrik geratuko ginen hor zedean. Baina, zuk beraien herrietara, beraien auzoetara, beraien eskoletara, beraien lanetara hurbiltzen bazara, ez? Hobeto. Ezagutzen baldin badezu ere bai, beraien testu ingurua, beraien errealitatea, ere bai. Eta beti, elkarte hijitu batean, beti egon behar da pertsonasko referentzia. Ezaguna, hijitu ezagun bat. Eta nik, nire aita, nire ama, hijitu komunitatean, oso garrantzitsuak izan dira. Beti egon dira mediatzaile bezala, hijitu herriarekin. Eta hor nago ni, ere bai, hori ikusi dut. Nire etxean ikusi dut beti mediatzaile paper hori, komunitatea zaintzen duen emakume hori, eta hortik nik elkartean oso ondo egin dit nik beraien gana joateko. La hija del Antonio y la Morena, ja ubikatzen didate familia on batean, eta nik hurbiltzerakoan beraiek eta emakumeen ama eta aita lasai geratzen dira. Hori klabe bat da gure artean ere bai.
ez norekin joango zara, bale? Eta orduan guk hurbiltzerakoan, baina begiratzen dugu, benga, zer nahi ez zute egin, edo ze beharrak dituzute, bueno, ja hor profesional paper hori hartzen dugu, ez? Behaketa batzuk egiten eta horrela taldeak egin ditugu, edo sortu ditugu eta hurbiltzen beti. Zeren beraiek elkarte bat zer da hori, zuk esan dezuna, jendea batzuk ez daki zer den elkarte bat. Baina neske elkarte horien papera edo beharra ez dute sentitu, zeren komunitatean daude. Beharrak familia bertan basetzen dira. Eta orduan batzuetan zergatik ez dugu emakume, hijituak en general ez dira etortzen gure gauzetara. Zeren batzuetan familia bertan asetzen diote behar horiek. Ez? Ulertzen da? Bai. Da torkigu Iñakik Zionarekin, etxetik. Eta gogoan daukat aldez aurretik elkarrizketatu edo bintzat solastu dugu, ez? Elkar ezagutzeko beto. Eta zuk adibide bat jartzen zenuen, hau da, museoak ezagutzen diren moduan, ere, igual bisitak nola egiten diren museotara, akaso elkartetara ere egin beharko liratekela, ez? Haur, zein gazte, zein heldu. Bueno, printzipalki ezagutzeko zer dan elkarte bat. Iruditzen zait, elkarteratara hurbiltzeko aukera ezberdinak daudela, gure kasuan ez da zaila, zegu oso haur txikiekin hasten gara, 4 urtetik hasten gara, eta orduan, hasieran eskolaz kanpoko aktibidade bada, baina gero hori bukatzen du gure aurren abez batzan, eta bai egiten dugula saiatu familiei erakustea zer dan gure elkartea. Eta hori ezberdinetan egin daiteke. Egin daiteke, adibidez, kontzertu bat prestatzerako, kontratatu dezakezu enpresa bat dena prestatzen dizuna eta kontzertu bukaeran dena kentzen dizuna, edo inplikatu dezakezu gurasoak prestakuntza guzti hori egiterakoa. Horrek egiten duna da familia handitu eta sentir de pertenentzia edo baloratzen dute askoz gehiago elkarte hori. Eta honetzako klabea da. Zergatik handa klabea, ze azkenean pertsona horiek baloratzen baldin badute elkarte bat, aukera gehiago izango dute beraien lana orduak, interesa eta elkarte horren barruan eukitzea. Eta aurrak, ez baldin badakite zer dan elkarte bat, ez dute interesa izango elkarten gintzan, azken finean. Orduan, museo baldin bazoaz edo elkarte bat barrundikan ezagutzeko aukera baldin badaukazu ideia bat izan daiteke edukazio moduan edo hazkuntza moduan ezagutzeko eta behar bada igual elkarte berriak sortzeko, hemengo askok igual ez dugu elkarte berriak sortu nahi duguna da gure elkarteak zer egin hobeto egoteko edo gure elkartearen bizitzalik edo aukerak hobeagoak izatea. Eta hortarako ezagutzen baldin baduzu elkartearen funtzionamendua, junta direktiba batean sartzeko aukera gehiago dago, baloratzen baldin baduzu, bestela, kemarron. Eta ez dut hortan parte hartu, kemelo den etxo, ez? Lehenago Martin Zúñigak, azaldu digu hemen, ez? Gauza da ustea eta beste gauza da orain arte ditugun datuen artean ze irudia azaldu den hemen. Beti ere, jakinda, datuak direla ditugunak. Bertan azaltzen zen, gazteak, 18-29 urte bitarte hoietan, partairetza altuena justu tarte horretan zegoela. Espero zenuten? Antonio, Palmira, Iñaki, espero zenituzten datu horiek? Ze beti gaude, errelebo falta dago, gazteak ez dute egin behar dutena. Gazteek gauza asko botatzezkegu kontra, iruditzaigu gazteek ez dakiz erdiela, eta nik uste gaur egun gure denboan ez zeon gaztedi badola. Gaztedi oso prestatu da, eta lana leku askotan oso ondo iteguenak. Gertatzeana da, beti, prentzaratzea, gaxi dabiltzanak, o droga egin dabiltzanok, ez dakit egoera txarren dabiltzanak, eta hori plazaratzea, baina gehiengo ez horiek, gehiengoa beste bada. Nik uste gazte jendia, kategoriko gazte jendia dola. Zuen ustez, espero zenuten? Nik ez dakit espero ginen, baina gu honan hori izan gehan,
ondo hasitut, orduan, etorri erra zeon hori. Iñaki Palmira. Nik ez, nun espero. Guerrenterikoa geha, 37.000 biztanleko herria, gustatuko litzaidake jakin zenbat gazte daude, eta gazte horiek zenbat gauza egiten dituzte. Zenik gaztean itzenean, modan zeon futbola, baina nahi irutze zaito, sensazio daukat askotan modan dagola ezer egitea. Nere semiakin pixkat hitzein da, eta honek zeiten du ezerrez, honek zeiten du ezerrez, honek zeiten du ezerrez. Euten dia mobilakin, eserita banko batean hori ikusten du, baina ez dauka datua. Igual behar bada hori da ikusten dudan eta beste askok gauza asko egiten dituzte. Guk gaztekin lan asko egiten dugu, eta gure gazteek oso konprometituta daude. Baina iruditzen zait hori ez dela adibidez errenterian dagoen egoera orduan, baina jarritu dit bai. Ni espero nuen. Zeren azkenean, lehenengo egon nintzen elkartea, orain dela ja 10 urte, orain arte, beti gazteen artean egon naiz, eta beti gogoekin, parte hartzen. Eta gainera, elkarte aparte, beste leku batean nun antolatu gauz sozialak egiteko, ere bai, parte hartu dute proiektu askoetan gazte asko, ez? Eta gainera, ikasten aparte, beraien lanak izan, lanean egon. Nik uste dut, azkenean, gizartea aldaketa puntu batean dago eta ez dakigu nola gestionatu, ez? Zeren batzuetan, gaur bertan digitalizazio erramenta hori gazteentzako oso positiboa da, ez? Baina, belaunaldi handienak ez dute behar. Orduan, kohesio hori nik uste dut oraindik ez dagoela batzuetan. Zeren azkenean, gazten artean. Proiektu hau ez da existitzen, ez baldin dago sare sozialetan. Ez? Ja hor galtzen dugu informazio pila bat. Eta ez dakit, gizartea oso azkar dabil, eta ez dakit, oraindik ez dago kohesio hori, ez? Hainbeste aldaketa gazteen artean ze beharrak dauzkagu, eta gero ere bai erreleboa. Eso ya es un temón. Zer gertatzen da? Venga, meloi hori ireki dezagun. Zer gertatzen da erreleboarekin? Helburu aldetikan, guk izan ditugun helburuk eta behar bada gaur gazte dituen helburuk, ziarro ezberdina dira. Eta igual, nik uste lehen esan eten bezala, gazteak dira prestatu dago, gauza egiteko. Ba igual, bideak ireki behar litzaiozke, gazte horiei, eta lagundu daken almen hori plazaratzen. Eta hortik eutxita, lidergotzaren inguruan hitz egingo dugu. Ez, prestatuta daude, liderrak ere izateko prestatuta daude, bai ez, zer pasatzen da elkarteetan. Ze askoetan pertsona bat izaten zen gaitasun berezkoak edo formakuntzaldetik integratuta zituenak, eta hori izaten zen beti ere aurretik zijoena eta taldea atzetik. Hitz egin dezagun lidergotzaren inguruan, Iñaki, gai hau badakit ikeragarri gustatzen zaizula. Zure alaba zarrena gainera, lider naturala omen da, baina ze behar da, ze lidergotza klase behar ditugu, o dugu, elkarteetan? Bai, ni lidergoraren gaiarekin oso prekupetuta nago, ze badakit jaiotze tasa bera dijoala, baina ezin du sinistu lidergo tasa ere bera dijoanik, ez? Azkenean liderrak gure gizartean daude, hemen daude lidergoak, ez? Nere alaba lider bada eta ez daki liderra dena. Ez daki, 18 urte ditut, ez daki. Baina nik ikusten diot, azkenean lider bat izatea, izan behar du halako argi bat edo ez dakitez, baita ere empatia entzuteko aukera, gestión de grupo, eta badaude lider askok ez dakitenak edo ez dute izan nahi, ez? Orduan, iruditzen zait, nire galdera izango zen zer egin behar dugu lider horiek nolapait berriro elkartzeko, ez? Ezagutzen dut elkarteak non liderrak faiatu indute, bai hil indirelako, hil edo utzi indutelako,
eta sortu diralako taldeak non ordezkatu dute lider hori eta nahiko talde ondo funtzionatzen dituzten taldeak. Baina liderrak bai ematen dio beti beste dinamika bat, ez? Osea, azkenean gu muitzen gea ilusioa. Ilusioa baldin badago dena dago. Eta ez baldin badago ilusioa pixkanaka itzaltzen zuaz, ez? Eta iruditzen zait, azkenean, nola esan duta elkarte batetaz maite mindu edo mireste horrek egin dezakedala lider horiek nolapait ateratzea, ez? Justo guain egu berritan guraso bat etorri zen, salsero ba naiz, gustatuko leitzaidak hemen gauzak egin eta barrez. Ba, ikusten diot lider puntu hori, ez? Baina ez balin maluke taldea mirestuko edo taldearen balorea hartuko, ez zuen konpromisoi hartzeko gogoa eukiko, ez? Eta hortik tiratu ezakezu eta sortu daitezke liderrak, baina liderrak sortzen dira taldearen barruan edo inguruan. Ezin dezu egunkarian anuntzio jarri, buskamuz lider. Ze hori ez du funtzionatuko. Gaur egun ikuste badakigula lidergotza egia da, batzuk, ez? Itsasargik bezala direla, horrela jaiotzen dira, ematen du, ez? Argi izpi horiek, ez? Eramaten gaituzte beraiengana, baina lidergotza ere denok daukagu lidergotza mota bat, edo izan dezakegu, edo akaso lideratu ditzakegu talde barruan beste batzuk, ebai, ez? Orduan, lidergotza partekatua bultzatzea ez litzateke jasangarritasunari begira, iraunkortasunari begira, akaso estrategia hobe bat, Palmira eta Antonio? Bai, nik uste gaina gaur egun egia dana konpartitu itea. Eta lidertza ere, nik uste, lider bat beti da ona, lider kapazitateak bere ingurun jende bat biltzeko, ez da? Baina proiektua berdemen. Hemen proiektu batzuk, ilusioa pizteuen proiektu batzuk aurren jartzen baldin baituzu, ua da netzako liderik onena. Harren ingurun sortze alako, norako borondate bat ua aurrea emateko. Eta gero azken baten, filosofi bat oiki behar da hor, nik bat badakat, nahi ondo juntzaitena, eta da, zoriontzu izan nahi badezu, egin zerbait besteren alde. Eta hori trasladatzen baldin badut, hori gure gaztei hori sartzen baldin badut, behar bada gizarte honek denbora gutxien aldaketa ikaragarri bat emango luke. Garrantzitsua ideia hori oso gainera, txiki-txikitatik, sartzen badigute harra, zoragarri. Palmira, zuen kasuan, emakume liderrak bilatzen dituzue, ze badakizue hori erakarrita, talde multzo bat ere joaten da lakera elkartera. Hori da, gure taldeetan gazte batzuk dira liderrak eta beraiek ez dakite. Ez dakite. Orduan, elkartean gauzak egiten, gauzak antolatzen, bat batean, batzuen nortasun lidergo hori ateratzen da, ez? Eta nortasun hori ematen baldin badiozu errekurtsoak, ez, afinatzeko eta hor beste lider batzuk ateratzen dira, baina beraiek ez dakite, ez? Eta orduan, beraien jarreran, beraien zer dakite ongi egiten, ez? Hor, inpultzatzen baldin badiogu, esaten baldin badiogu, ere bai, parte hartzea. Oso garrantzitsua da identitatea, osasuk, que te identifiques con la entidad. Eta hor bertan, lider positibo horiek, dira, ezinbestekoak, ¿no? Yo voy donde va mi prima. Si esa prima es líder positiva, pues ya tenemos un pedazo de grupo. Ulertzen, ere bai, lider positibo hori erortzen baldin bada, edo bere momentu onenean ez baldin badago, ere bai, hor dago el momento de beraien lenguzinak benetan gustora daude elkartean, lider positibo hori ez baldin bada etortzen, beraiek etorriko dira, ez? Eta momentu horretan guk ere bai ikusten dugu zelan egin dugun, ona ala txarra, edo ez hain ona, ez? Lider positibo hori ez baldin bada etortzen eta beste lenguzinak edo beste lagunak etortzen baldin badira, superondo, ez? Orduan, lider positibo hori bere gauz onak eta bere gauz txarrak dauzkagu gure testu inguruan, elkartearen testu inguruan. Baina oso garrantzitsuak dira. Eta kaleetan ere bai daude, baina beraiek ez dakite. Kuadrilletan, etxeko gazteetan, hor auzoan daudenak, zergatik egiten dute gauzak. Ilusio hori,
se kontagia bestei, ez? Kutsatu egiten da bai. Eta beraiek mugitzen dute mundua azkenean. Oso kurioso iruditzen zain nola komentatzen ari zareten, ez dakite. Akaso igual pertsona horiek identifikatu, formatu, berai informazio helarazi, erakarri. Ze azkenean, enpresetan hori egitea oso normaltzat daukagu, ez da? Osea, enpresetan, pertsonen kudeaketa dela, lidergotza, bueno, ez dakite, core skills eta movida guzti hori, ez? Garbi daukagu, ondo montatuta egoteko talde bat hori behar dela eta iraunkorra izateko. Elkarteetan zergatik ez dugu hori egiten. Hau da, akaso finantzaketa kontua da, formakuntza kontua da, mentalidade kontua da? Ni hor, hain naiz irakurtzen, komunitatea elkargintzatik eraikiz. Eta, ez da erresa. Guk, helduak adik badaka baita ere helburu oitako bat, helduen institutua jarri nahiko genuke martzan, baina benetan zaila da. Ta zaila da, elkarteek bere zilborre begira bakarri gauten dialako, gehien bat. Asko dakau elkarrekin iteko, baina ez dakit bildurra don, o zer don, nik ez dakit zer don, baina oso zaila izatea elkarrekin lotzea. Komunidadea, elkartekin sortzea oso zaila. Eta lankidetza, behin eta berriz ari gara horren buruan. Zaila da, Palmira zuen kasuan ez? Edo bai, askoekin zaudete elkarlanean. Bai. Osea, gure artean komunitatearen edo elkarte. Zuen elkarteak, beste elkarte askoekin, bai estatu mailan, bai Gipuzkoan, bai Euskal Herri mailan. Hori da. Estatu mailan hainbeste elkarte ijituekin gaude, batez ere emakume espezifikoke ijituekin, oso handiak daude eta beraiekin lanean gabiltza. Eta ere bai, Gipuzkoa mailan, Irunen, dauzkagu ere bai, elkarte batzuk nun impulsatzen gara, inkluso proiektu bien artean egin ditugu, emakumeok zast, adibidez, kirola emakumea, eta eske hor ere bai elkartzen gara, ez? Eta beraiek komunitate ez ijitua, deskonozimendu pila bat dauka gutaz, ez? Gure komunitatetaz. Eta hor bertan, juntatzen gara emakume ijituak eta ez ijituak, eta ja ezagutzen gara. Jo, egon naiz, ijitu batekin eskalada egiten, edo piragua egiten, eta jo, ez da nik pentsatzen nuena, ez? Eta hor sortzen dira, ja, pixka bat estigma edo prejuizio horiek puskatzen direnean, ez? Abia puntu hori edo proiektu hori ez baldin bagenuen egin, hori ez da, mentalitate hori ez da puskatzen. Ez litzateke posible izango, haratago eramatea. Hori da. Tira, publikotik egindako galderak egingo dizkitzuet. Hau Antonio Camposek esan duenetik planteatu da, profesionalizazioaren gorakada elkartegintzaren faktore emozionalaren galerarekin batera gertatzen ari dela uste duzuet. Abesbatzen kasuan gurasoek zerbitzu gisa ulertzen dutelako agian, zer diozue, Iñaki, hola diozu? Bai, bueno, nik uste dut profesionalizatzea beharrezkoa dela, hasieran elkarte txikia baldin bada eta oso aktibitate gutxi baldin badauka oso ondo, baino. Cuando se te va de las manos, azkenean hori nolabait profesionalizatu egin behar duzu zerbitzu bat emateko. Baino iruditzen zait horrek ez duela nortasuna edo taldearen, ez dakit, elkartearen esentzia galdu beharrik, ez? Iruditzen zait hori ere, nahiz eta profesionala izan, elkartearen sentidu hori mantendu daitekela inongo arazorik gabe. Azkenean elkarte batek egin behar duena da, lidergo bat egiten duen bezala, ez du bultzatu behar, baizik erakarri egin behar du, ez? Eta zuk erakartzen bali maizu egiten desunagatikan, azkenean hori bihurtzen da zerbait interesgarria. Orduan, profesionala egoteak ematizu azkenean kalidade bat, baino ez nire iritziz ez du nortasun hori galtzeko beldurrik edo, ez? Ez bali mazua zurea bakarrik, baino zure aukera baldin bada edo zure proiektua baldin bada erakarri, nik uste dut interesgarri izan daitekela.
beste bat botako dizuet, labur erantzun favorez datorrenari, ¿no creen que es necesario tener en cuenta que la participación de los y las jóvenes se debe contextualizar desde la enorme precariedad a la que se enfrentan? Hola egiten duzu, bai? Bai. Palmira, ze iritzi duzu honen? Bai, inguruan? zeren azkenean orain dela 60 urte eta oraingo bizitza ez da berdina, ez? Eta errekurtsoak asko aldatu dira, eta nire aitarekin batzuetan hitz egiten dut, ez? Gure etxean ekonomia hau dago, bai? Diru sarrerak, irten diren dirua, eta bera da, aita, que la compra, agian ez dakit 1 eurorekin lehen karro eta karro erdi bat erosten zenun, baino neski orain ez. Orduan, eta etxe bizitza ere bai, ikasketak ere bai, azkenean dena da, aldatu da, guztiz, eta batzuk, nire lagun batzuk, bi lanak behar dituzte. Ez? Nahi baldin badute independizatu, bil lanekin. Edo ailokairu amitaz, ez? Logela bat alkilatzeko. Ez prekaritate handi batean bizi gara. Eta nik uste dut, esfortzu, gazteak egiten ditugun esfortzuak, batzuetan ez dira ikusten, ez? Bakarrik, ez dakit prejuicios puntu batekin edo, baina, guk, ¿qué tenemos que demostrar? Ez? Kapazak garela edo gauz asko egiten dugula? Orduan da, laguntza behar dugu, Laguntza behar dugu, batez ere. Nik esan nahi nuen, Gipuzkoan, Euskal Herrien, ikarizko abiladia onda gauza handi, gauza importantek bideratzeko. Eta nik gogoan da, adibidez, 78 estropa internazionalak eta horretan antolatu dituen, herri guztia mobilizatzen. Eta hemen zenbait ekitzetan herri guztia, jende pila bat mobilizatzen. Hemen zailtasuna da, egunerokotasun horri bidea bilatzeko horrin berdan lan hori. Ordo problema. Bueno, janari pila bat eman diguzuek gaur arratsaldean, gero ondo sukaldatzen joateko, talde lanak eginez, mila esker, jarraitu dezagun aurrera, hori ziur, ezta? Hori nik uste hemen gaudenok, garbi daukagula eta hor bestaldean ere. Denboa gutxi non eski baina. Denboa gutxi, 82 urtetik. Eskerrik asko, Antonio, Palmira eta Iñaki itxalo bero bat bereientzat. Mila esker. Eta orain, inspirazio hitzaldiari emango diogu paso. Gipuzkoako gizarte erakundeen komunitatea aurrera begira. Horretarako, Pilar Kaltzadarekin kontatzen dugu komunikazioaren arloko aholkularitza estrategikoan aditua, Linkin Ideas agentziaren bazkide sortzailea da, eskarmentu handia du komunikabideetan, eta estrategia eta komunikazio korporatiborako zuzendaritzan baita ere lan asko egiten du. Bai eremu pribatuan, bai instituzionalean, eta egun Save the Childreneko presidentea da. Txalo bero batekin, jaso dezagun. Eskerrik asko. Eskerrik asko Meitena, zorionak lan bikaina. Mila esker guztioi. Gaurkoa, barkamena eskatzen hasiko naiz, eta nire burua pixkat eskusatzeko esango dut antolatzaileek hala eskatu didatelako. Hitz egingo dudala nitik. Gaur ez da nitik hitz egiteko eguna, gaur gutik hitz egiteko eguna da, baina hala eskatu didate, nire eskarmentutik elkartegintzaren inguruan, ideia batzuk, agian provokazio batzuk ere bai, partekatzeko asmoarekin, saiatuko naiz hori egiten. Nire esperientziatik, esan beharko nuke, gaur egungo nire esperientziatik hitz egiten saiatuko naizela bereiziki, aipatu den elkartegintza handi zabal horren familia bateko kide, 3. sektorean, hain justu ere Save the Children erakundean, Espainiako presidentea, baino, aitortu behar dizuet, elkartegintzan, nire bizitzan, bastante promiskua izan naizela. Hau da, era askotako elkartegintzan parte hartzeko aukera izan dudala. Kultura munduan, euskera munduan, elkarteen koordinazio guneetan,
Zuetako askori gauza bera gertatuko zitzaion bizitzan zehar uste dut, eta bueno, nerian ala izan da. Orduan, nahastu egingo zaizkit segurenik bi planoak. Irudi honekin hasi nahi izan dut kontatzeko ere nitik hitz egin behar dudan ezkero nola iritsi nahi zen ni Save the Children erakundera. Eta iritsi nintzen argazki hori jarri zidatelako begien aurrean. Kazetaria naiz, izan naiz edo, bueno, en fin, kazetaritzan lan egin dut, eta eskatu zidaten Euskal Herritik atzerrira joandako gerrako aurren historia, pixkat dokumentatzeko, erreportaje bat egiteko. Eta argazki hori erakutsi zidaten. Habana itsasontzia da, Bilboko portutik 1937 urtean irten zana, umez bilatuta. Bertako familiek, gure aurrak eman behar izan genituen atzerrira, jakin gabe nora, gerraz salbatzeko. Orduan hasi nintzen, gertaera hori ikertzen, eta jakin nuen itsasontzi horiek eta atzerrira iritsitakoan emandako sostengua elkarte batek ematen ziela. Gure aurrak ezagutzen ez zituzten pertsonek, gure aurrak hartu zituztela, egoerarik, zailenean, imaginatu dezakezue zer den, garai hortan, ez gaur egun iritsitakoan WhatsApp bat bidali eta lasai ama ondo nago esateko inungo modurik etzeon. Hasi joazen, eta han, elkarte batek hartu zituen. Eta elkarte batek antolatu zuen haur horiek bizi ahal izateko behar zuten guztiak. Familia horiek, nola edo hala, beren aurrak salbu jartzera zijoazela, ziur egoteko behartzen guztia. Erakunde hori Save the Children zan, eta niri entzat burua lertu entzitzeidan. Bazan, munduan bazegoen, umeak, ezagutzen ez zituztenak, salbatzen edo, ingelesaren trampa da hori, baina eta laxe ezagutu nuen erakundea. Erreportajea egin nuen, etzen nire lanik brillantena izan, baina bizitza aldatu zidan. Bizitza aldatu zidan ikusi nuelako hor bazegoela munduan gure egitekoa ulertzeko modu desberdin bat. Eta nik geroztikan bide hori hartu nuen, aurren eskubideen defentsa. Eta pentsatu nuen hori zela nire zoriontasuna emango zidan zerbait. Eta pentsatu nuen, hau da, nire kausa. Makina bat kausa daude munduan, bakoitzak berea aukeratzen du. Edo kausak, nire kasuan bezala, aukeratu egiten zaitu. Zeren eta, Bilboko portuko Habana itsasontziko neska horren begirada eta aurten, orain dela egun batzuk, gure lankideek jabaliatik bidali diguten argazkian ageri den neska horren begirada berbera da. Alde batekoak gure aurrak zirela uste nuen, zeinenak dira beste aur horiek. Kausak harrapatu nion eta elkarteak harrapatu nion. Elkartearen egiteko modua. Eta hau oso niti kontatuta dago, baina uste dut gurako ikaspena ere badela. Bakoitzak aukeratu behar du berea, baina harrapatu egin behar zaitu. Zer diren elkarteak galdetzen zenuen, nik ez daukat erantzunik, baina bat botatzen dizuek. Pertsonei laguntzen dieten pertsonak. Oso sinplea da, badakit akademikoki ez dula, koskorri balio, baina niri funtzionatzen dit. Hori gara, elkarteetan antolatu gara, pertsonei lagundu nahi diegun, pertsona garelako. Niri horre funtzionatu egiten dit. Eta uste dut importantea dela ere, kontuan izatea, onaino iritsi garela, pasioak ekarri gaituelako ona. Ez gaitu ona ekarri baliabidez lepo giundela jakiteak, ez gaitu ona ekarri, ez dakit, munduak dena errez jarri digulako, ez pasioak ekarri gaitu gauden tokira. Eta Martinek erakutsi digu ez gaudela momentu txarrean, nahiz eta askotan kontrakoa uste izaten dugun. Eta uste dut garrantzitsua dela pasio hori aitortzea, nire kasuan behintzat, eta nire itzultzen naiz, pasioak mugiarazten hauelako. Kirmen Uribe galdetzen zuen, ez da? Zer da mundua mugitzen duena, eta bakoitzak bere erantzuten du, nik uste dut hemen gauden asko pasioak mugitzen gaituela. Eta gaur egun gauden egoeran baldin bagaude, Gipuzkoa bada, Aldo Nagusia nerea,
bada komunitate bat pasioarengatik izan dela. Eta uste dut, galdu beharrez diren makina bat atributuen artean, pasioa, azpimarra, handi bat merezi duela. Baino, uste dut, eta eskarmentutik diot, nire buruari esaten diot, ametsa berriro ekoiztu behar dugula. Ez dugu asmatu behar amets berri bat, baino negoziatu behar dugu, onaino ekarri gaituen ametsarekin, ia ondo, ia gustora ote gauden, gizartea erabat aldatu egin delako. Eta gizarteak galdera berriak egiten dizkigulako. Pertsonak oksigenoa behar du bizitzeko, baina bere helburua ez da arnas hartzea. Bizitzea da. Gizarteak elkarteak behar ditu, baina bere helburua da ez da elkarteak izatea. Zein da gizarte kohesioaren, komunitatearen helburua? Uste dut hori dela galderagakoa. Eta agian, eta banator provokatzera, agian ez da soilik elkartea. Elkartea niretzako tresna bata. Eta behin eta berriro galdetzen badiogu gure buruari, nola bizi berritu elkarte gintza, galdetu gabe zertarako elkarte gintza, agian esfortzua ez da guztiz emankorra izango. Agian erantzuna ez da elkartea, eta agian zintzotasunez eseri behar gara ideia eroa, gazteekin, ze gazte ez asko hitz egiten dugu, eta ez dakit nun dauden, ez daude hemen, ez delako ez bere ordutegia, ez delako bere formatua, baina negoziatu egin behar dugu amets berria. Legatuaren transmisioa bermatuz, baino zintzoki eta apaltasunez erantzun berriak entzuteko buru irekierarekin. Denboran zehar lortu dugu, eta harro egon gaitezke horretaz, gaur egun garena neurri handi batean komunitate baten emaitza da, honeako eta txarreako, garenaren, izan direnaren emaitza gara gaur egun garenak, eta orain tokatzen zaigu pentsatzea, eta hemendik aurrera zer den dena aldatzen ari da. Eta askotan ez dakigu nola interpretatu, asko gustatzen zait biren ipuinan Dickensek esaten zuen hori, ez da? Garairik onena zen eta aldi berean garairik txarrena ere. Askotan ez dakigu interpretatzen. Dualidade horretan, hause da, garai berrien patua. Dana izan daitekela positiboa ala negatiboa, eta tokatzen zaigula guri aukera egitea, bai, garairik onena da gizartea aktibatzeko taldi berean garairik txarrena. Hause da tokatu zaiguna, ongi etorri ziurgabitasunaren eta kontradikzioen mundura, ez da? Balio egiturarik sendoena duen belaunaldia da, ez bakarrik gehien parte hartzen dutenak. Balio egiturarik sendoena duen belaunaldia, nere belaunaldiarekiko jende gazteak askoz gutxiago edaten du, askoz ez ere balio sozial sendoagoak ditu, eta feminismoaren inguruan lan egiten dugunok ere bai, ongi dakigu sekula ez dela izan. Munduan, inoiz historian, era honetako gizarterik, era honetako gazte jenderik. Oso garbi dauzkaten gauzak. Hori alde batean, bai, bestelako gabeziak ere badituzte individualtasuna, nahi den guztia, baina hori ere hartu behar da kontuan. Dualidade horretan ikasi behar dugu zer aprobetxatu behar dugun, zertan egin behar dugun palanka eta zer egin beharko genuken nolabait goxatu edo horrek ekar dezaken alderdi txarra murrizten saiatu. Garapen teknologikoa alde daukagu. Mitxu mugimendua teknologia, komunikazio teknologirik gabe etzen posible izango. Milaka emakumeren sufrimendua lurpean legoke espalitz tresna berriak ditugulako. Badakit alderdi ilun beltza, iluna baino gehiago, alderdi beltza duela honek, baino hor daude eta aldeko ere izan daiteke. Gure buruari galdetu behar diogu, nola jokatzen duen faktore honek eraiki nahi dugun horretan, ze hor dago. Gizarte sektorean eskarmentu dun eta gaitua da gaur egungo. Antoniok esaten zuen asko profesionalizatu gara, zorionez. Askozaz ere profesionalagoa hitzaren adiera bikoitzean dalako gure erantzuna.
Eta egia da, gizarte antolatua zenbat eta profesionalagoa izan, berez, zerbitzu, akonpainamendu, ideien sorrera ere hobea izango da. Horrek badu, bere aurria eta binperra, ez da? Bueno, binperran ere badaude egin beharreko gogoetak, baina hori ere aldeko zerbaita hirugarren sektoreko eta Euskadiko datuak dira, Martin, begiratzen ari zara berdatuak, baina ez dira osatuak, bai, jakitun daiz, Gero eta gizarteko estamendu desberdineagoetan hitz egiten ari da komunitateaz, gizarte erantzukizunaz, hitz egiten ari da eta egiten ari da, asko. Gero eta gehiago gara, garai batean soilik auzoko elkarte txikiek egiten zituzten horiek, eragile gehiagok egiten dituzte. Honek, nahi baldin baduzue, sortzen dizkigun zalantzak dira, bai ze helbururekin, bai ze baliabiderekin, bai zer ordezkatuz, nahi den guztia. Baina hor ere badago, eta uste dut oso albiste ona dela. Mundua aldatzen ari da, eta aldatzen ari da oso azkar. Horregatik, defenditzen dut, ametsa berriro ekoiztu egin behar dugula. Ze gizarte antolatuaren esparrua murrizten ari da, munduan, ez bakarrik hemen. Gero eta gehiago kostatzen zaigu gizarte modura esatea hemen gaude eta gure hitza daukagu. Non hartzen du parte erabaki oinarrizkoetan gizarteak? Askotan espazio publikoan uzten zaigun zirrikitu espazio txiki batean eta gero eta gehiago. Justizia sozialaren eta balioen aurrerapen hori geldiezina zena uste genuena, ez, gelditu daiteke eta atzera egin daiteke. Eider Mendozak aipatzen zuen hasieran, etxe zuriko nagusi berriak bota dituenak, bota eta gero, nire galdera da, non dagoen horren aurrean mugituko den gizartea. Eta ez soilikan, hemen ere bai. Konsensu soziala eta politikoa urratu eginda arlo giltzarrietan. Eta hori ere, aitortu egin behar dugu gure erakundeak mundu osoan egiten du lan, eta atzo arratsaldean egon ginen ikusten, zer eta nola egingo dugun gazara sartu alizateko. Orain, atea ireki eginda, baino bertan topatzen ari garen errealitatearen horrean zer eta nola egingo dugun. Nola da posible? 2025 urtean ikusi duguna, ikusten ari garena, ikustea. Nola da posible? Non dauden konsensu mundial horiek? Nire ustez, eraldaketarako indar hori gelditzeko intentzio argia dago. Eta hor dago komunitatetik egin beharreko gogoeta. Gizarte taldeen gaitasunak zaharkituta gelditu direla hola bota dute esaldian pun, eta esango jazue, neurri batean esango nuke baietz. Besteak beste gizarte arazo berriek gainezka egin digutelako. Oso azkar pasa naiz eskaintzen, hirugarren sektoriak eskaintzen dituen zerbitzuen diagrama horretatik, baina hor gizarte arazo berri desente sortzen ari direla edo irudikatzen dugu eta ez dakigu nola erantzungo dugun. Gipuzkoan liderrak zarete, gara, nahi gabeko bakartasunaren inguruan, baina hori ez da gertatzen toki guztietan, eta argi dago, garai moderno honen gizarte arazo berri bat dala. Eta hori bezala beste 11 adibide egon litezke. Eta egia da, egiturei eusteko baliabideak gutxitzen ari direla. Bereiziki, hirugarren sektore deitzen dugun horretan, bestelako elkartetan irakurketa beste bat izan daiteke, baina nire esperientziatik, nitik, somatzen dudana da, elkarteetan denbora asko eta asko ez da asko, eta gero eta gehiago inbertitzen dugula esaten eta nola finantziatuko gara. Eta denbora guztian gure buruari hori esaten baldin badiogu, zerbaiten seinale da. Eta ez da, seinale ona, gure elkarrizketak, gure gogoetak agian, beste leku batean egon beharko luketelako. Ez bizi iraupenean. Galdera batzuk, aurrera egiteko, nik botatzen ditut galderak, eta gero nahi baldin baduzue, elkarrizketan egiten ditugu. Beharra dagoela garbi ikusten dut, eta aukerak daudela oso garbi ikusten dut, Martinekin bat nator, patologikoki optimista naiz, eta oso garbi ikusten dut baietz, eta amets hori da nire ustez behar duguna.
goazen adostera, gaur arratsaldean egingo duzu horretarako pausu ezinbestekoa. Eta gutik egin dezagon, Goetek esaten zuen, zerbait egin alizateko norbait izan behar da aurretik. Goazen pentsatzera, nor garen. Goazen pentsatzera, zein den amets horren helburua gutik. Guk eman behar diogulako horri erantzuna. Jakinda, hauetxek direla, lehen esaten nuen bezala, positiboa edo negatiboa, disdiratxua ala iluna, bueno, zartzea eta belaunaldi arrakala oso nabarmena da. Zahartzen ari den gizartea gara, zorionak, ze kontrakoa askozaz ere datu txarragoa izango litzateke. Honek gizarte euna beste modu batekoa egingo du, egin du jadanik, horren aurrean, eta hori kontuan hartuta egin behar dizkiogu elkarri galderak. Digitalizazioa oso bizkorra da, eta horrek ere, bere alderdian badu, bazterketa teknologikoa sortzen ari dela. Nola egingo diogu aurre horri? Gizarte finantzaketaren patroia aldatzen ari da. Filantropiaren finantzaketa aldatzen ari da. Gizarte erakundeok behar ditugun baliabideak nondik eskuratzen ditugun, gure buruari galdetu behar diogu, eta agian, elkarrizketa askozaz ere irekiagoa zabaldu behar dugu, inpaktua nola neurtzen dugun, jakiteko. Eta erakunde publikoek eskatu egin behar diguzua inpaktua. Eta guk eskatu behar dizuegu inpaktuaren araberako politika publikoak. Elkarrizketa hori ez da soilik erakunde publikoena. Espazio publikoan dihardugun guztiok eta hemen gaudenok hor gaude, parte hartu behar dugu elkarrizketa horretan, komunitatearen hobe beharrez egiten ari garelako, eta ez soilik gure erakundeen finantziazioez. Dibertsitatea eta inklusio kulturala. Iruipena daukat, kontzeptu hauek direla alako, edozein hitzalditan bota beharrekoak, zerbait deskubritu izan bagenu bezala. Beti izan gara gizarte diverso bat, beti izan gara kulturalki diversoak, baina orain gainezka egin digu olatu horrek eta ez dakigu oso ondo nola kudeatuko dugun. Gure buruari galdetu behar digu, amets horretan denontzako ametsak sortu behar ditugulako. Ez du balio, existitzen ez den mediania horrek egoitzitako ametsa. Eta hemen gaudenok existitzen ez den mediania honetan gaude. Guk ez dugu gizartea ordezkatzen. Gizarteako beste espazio horiek bidea aurkitu behar dute, bidea ireki behar diegu zuzenean bere burua ordezkatzeko. Eta horretan, esango nuke, ezkerrela oso trebeak izan orain arte. Egia da, gizarte nekea handia dagoela, eta mesfidantza handia dagoela, bereiziki erakunde handiongan, eta hor sartzen dut nire burua, baina baita ere handiak diren zera guztiak. Gero eta gehiago, entzuten dugu hori, hain handia baldin badira erakundeak, zertarako behar nauten nik. Zer ekarpen egin dezakedan nik. Uste dut horretan ere guk egin behar dugula pedagogia. Eta ni presnago pedagogia lan horretan esku bat zehatzeko. Susmatzen dut askotan gure arteko eztabaidatan, elkarte batean parte hartzea dela pertsona batek sobran duen denborarekin egiten duen zerbait. Nien nago ados. Nire bizitza osoan, sekulan ez du denbora askorik izan sobran, sekula. Gaizki antolatuko nahi, zonin gezakit. Baina beti parte hartu dut. Elkarte eta komunitatean. Ez da sobratzen zaizun zerbait ematea. Hori garai bateko egiteko moduetan agian sartzen zen. Nik uste dut gizarteari ematea dagoen ekintzarik egoistena dela batetik, ze zoriontsu egiten baldin bazaitu horregatik egiten duzu. Baina aldi berean ekintzarik eskuzabalena dela. Eta ez dela sobran dudan zerbaitekin egiten dudana, baizik eta nere egiteko, nere munduan egoteko eskeman parte den zerbait. Ez gara gure baitako, hala da, besteekiko gara eta horrek euki behar du irtenbide bat. Ez sobratzen zaidalako, baizik eta hala, hor egon behar duelako. Agian horrek esplikatuko luke zergaitik gazteek ez duten parte hartzen kasu askotan. Eskatzen dieguna ez dutelako ematerik. Eskatzen diegu dirua,
eta denbora. Ez daukate? Eta gainera eskatzen diegu gure egiteko moduetan. Elkartean parte hartuz, atxaldeko 7etan juntako batzarra, gehi... Ezin dute erantzun. Agian, buelta eman behar diogu horri, eta apaltasunez, galdetu. Nola bidera daiteken hori. Eskatzen duguna ez daukate, baino asko dute emateko. Guri dagokigu aurkitzea modua. Bueno, globalizazioa eta bertakotasuna beste garai moderno hauen beste zera horietako bata, ez da? Jendea oso asko mobilizatzen gara klima aldaketaren kontra. Munduko zea problema horien artean, baino gure etxe ondoko errekastoa garbitu behar denean, kosta egiten zaigu ikaragarri, eta hor ere plastikoak eta daude, baino ez baliko ondartzatan, baizik eta gure errekan. Bueno, hori hala da, horren aurrean, galdetu egin beharko genuke eta gure buruari erantzun beharko genioke. Nik uste dut, gure balio proposamena sortu behar dugula, hori enpresetan beti esaten diegu, eta nire buruari ere esaten diot askotan. Zein da, gizarte hitzarmen sendoa abian jartzeko, ehun komunitarioak, hemen gaudenok, egin dezakegun ekarpenik peinenak. Zein dira? Desberdinak izango dira, hemen denetarik daude. Baina gure buruari galdetzen badiogu, zer den nik bakarrik eman dezakedana. Zein da nire elkarteak bakarrik egin dezakena. Bueno, galdera horren aurrean, agian, pentsatu beharko genuke, zein den balio erantzi hori, benetan nik egiten dudana beste bateko beto egiten baldin badu zertarako nago ni hemen. Nun jar dezaked nik energia hori? Galderak dira. Eta horrek eramaten nau gure elkarteen rol berriaz agian ere pentsatzera. Denok egin behar dugu denetarik? Zertan eta nola espezializatzen garen? Bueno, gizarte ahalduntzea izan daiteke rol bat, balio demokratikoetan arrobia behar dugulako, nahi eta ez, gizartea berak bere horretan antolatu gabe ez digulako ematen, hor badaukagu rola handi bat. Politiketan eragitea eskubideak ardatz, gure kasuan zalantzarik gabe. Hori rol oso importantea da, horretarako ezagutza sortu, guretzako oso rol garrantzitsua da. Gizarte berrikuntzan aintzindariak izatea guk daukagu dimentsioa, elkarteok daukagu dimentsioa. Elkarteok dakigu nun dauden arazoak, malguagoak izan gaitezke beste erakundeak, baina, hemen nik 3 posibilitate besterik ez ditut ekarri, baina askoz gehiago egon zitezken. Galdetzen badiogu gure buruari zein den gure balio erantzia, hurrengo galdera baita, eta zer jarriko dudan nik nahi gainean. Jardun esparruetan, mind the gap, hori gertatzen ari da. Zertan ari gara? Egiten ari gara egin behar duguna, atentzioa jartzen ari gara datozen beharrei, zeagian datozenerako ja berandu gabiltza. Zein gizarte behar emergentetan jarri beharko genuke fokoa, gogoeta honetan. Bueno, balio erantziaren inpaktua oso txiki-txikia dago, alde batean hemen ikusten duzue gaur egun 3. sektoreak zertan egiten duen lan, eta hemen beste alde honetan ikusten dugu Gipuzkoako Foru Aldundiaren plan estrategikoan identifikatu diren beharrak. Goazen ikustera, ez ote dagoen hor gap bat, ez ote dagoen hor hutsune bat esaten diguna kontuz. Hau badator, eta ez da momentu honetan kubritzen ari. Eta hemen beste milioiko galdera. Gobernantza eredua nola erlazionatzen gara elkarrekiko, erakundekiko, enpresekiko, hor zerbait diversoa eta iaia artesana irudikatzen saiatu naiz uste dudalako antolatzeko moduak oso diversoak eta artesanalak izan behar direla. Neurri, dimensio, egitura, helburu desberdineko piztiak gaudelako ekosistema berdinean. Baso honetan, elkartearen baso honetan, ez gara denok berdinak. Eta bakoitzak adostu egin behar du zein den aliantza sortzeko bere proposamena. Ze aliantza kultura berri bat eskatzen du mundu berri honek. Baino, eta ja bukatzera noa, aliantza esanguratsuak behar ditugu. Bestearekiko aliantzan egotea txek eginez,
besterik gabe elkarrekin garela esan izateko nire ustez ez da nahikoa. Eta aliantza hitza oso erakargarria da, baina atzean dauzkan implikazioak ikeragarriak dira. Esate baterako, aliantza batean nik adosten baldin badut halako posizioan egongo naizela, agian ekonomikoki ez da jasangarria nire erakundea. Agian dirua beste erakunde batek aterako du? Nola? Ez algeunden aliantzan. Hori gertatuko da, eta gure buruari egin behar diogu galdera benetan, ia aliantza kultura honen ondorioetan erantzuteko kapaz garen eta prest gauden. Ze inpaktura zuzendutako ekimenetan agian nire parte hartzea, iskina baten egongo da, eta ez plazaren erdigunean. Protagonismoa partekatu behar dut, temazo hori ere bai, askotan. Ezagutza sortu eta partekatzeko gai gara? Baietz, esango dugu hemen, baina gero jongo gara nahi baldin baduzue proiektu zehatz batera eta ikusiko dugu, kapaz garen, ez garen, taldearen gaitasunak dira behar direnak, benetan, gure erakundetan ditugun pertsonak benetan kapaz dira lan egiteko modu honetan, lanean egiteko eta ekarpena egiteko, bestekiko harreman malguetan eroso sentitzen gara, jerarkietan hasi den belaunaldi batek horizontaltasunean, hemendik edo hemendik jun behar da, ez? Askotan, bai, estropuzu egiten dugu, bai, normala da, baina nire ustez hemen dago lanketa. Belaunaldien ordezkapena asko hitz egin da, eta nik eskerrik asko benetan Palmira, entzuten ari nintzen esaten ari zinena, eta uste dut beharrezkoa dela ordezkapena beste termino batzuetan pentsatzea. Ez bakarrik gazteak gurera ekartzeko, baizik eta gu beraien gana juteko. Hemen dago oso txiki ikusten da eta ez du merezi, hau egin genuen ikerketa bat, gazteek gobernuz kanpoko erakunde ze iritzi duten eta esaten diguna, konpromisoa eta lotura nola mugitzen den, elkartasun emozionala, elkartasun parte hartzaile aktiboa, datu interesanteak dira, utziko dut aurkezpena, ze hor daude gero indikadoreak ikusteko, ezta? Baina funtsean zer esaten diguten, barkatu, bizkarra emango dizuet. Konfiantza eta gardentasuna eskatzen digute, erraztasuna eskatzen digute, oso komplikatuak gara, erakundeak orokorrean gazte jendearentzat, neurrirako eskaintza esaten digute, ez digute erosten banda zabala, ez digute esaten dana erosten dizut, ez esaiazu zehazki zer nahi duzun. Iritzia izan dezakegu horretaz, eta beste zea batek herri dizuet. Baina hori da, gutxienez elkarrizketa berri horretan jakin beharrekoak. Gertukoari laguntzea eskatzen dutela bere iziki, esperientzia sortzen duen lankidetza bat behar dutela, parte hartu nahi dute, baina parte hartu nahi dute soilik modu puntual batez. Beraiengan inpaktu bat bilatzen dute, harremana zaintzen dute, zaindu egin behar ditugu, ez dira, ezakizek karrera antolatu behar dudalako deitzen dudan voluntarioa, zaintzea nahi dute, eta komunikazio eta erreferentzialtasuna bilatzen dute. Joera berrietara egokitu behar dugu, bai, baino kontuz. Yes and not. Helburua bazter utzi gabe. Honekin ez dut esan nahi, besterik gabe erosi behar ditugunik esaten dizkiguten horiek. Zeren orokorrean oso kausistak dira, eta badira aldaketara zuzendutako eta denbora askoren lana eskatzen duten egoerak. Kausa eta misioa ez dira gauza bera, eta orokorrean oso kausista bilakatzen ari gara. Bai, baino ez. Mugimendua versus ekintza. Ekintza puntualetan parte hartzea oso importantea da, Antonio aipatu du, baina hemen mugimendu bat behar da. Gizarte aldaketak ez dira egiten, arratsalde bateko jaialde baten. Parte hartzea versus epe luzeko konpromisoa, nola ulertzen du gaur egun gazte batek konpromisoa? Askotan galdetzen dugu, konprometituko zea, zesan nahi du horrek. Eta ulertu behar dugu, zer den. Ekonomikoki laguntzea versus sostengua eskaintzea. Mailua bakarrik baldin badaukazu, problema guztiak dira hiltze. Gure erramienta kaja zabaldu egin behar dugu. Dirua ez digute emango, aurreratzen dizuet. Prekarioak dira, eta horre ere badaukagu zerregina. Baina asko dute emateko. Gure ardura da, aurkitzea, ze eskatu.
lokala versus globala, berriro ere. Badaude, gauza batzuk, badaude eraldaketa batzuk globalak direnak. Esperientzia hola bereiziki hunkigarri eta Instagramen jartzekoa emate ez dutenak. Eta oso garrantzitsuak dira. Eta hori ikusten ari gara, sinogarismoko elkarteek esaten digute gero eta jende gutxiago dutela beraiekin lan egiteko, ez delako ikusi nahi dugun eta erakutsi nahi dugun parte hartze sozial bat. Bueno, beraz, yes and not. Eta bukatzen dut. Ez daukat inolako zalantzarik amets hori, ekoiztuko dugun amets hori, askozaz ere hobea izango dela guk orain arte ekarri duguna baino guri dagokigu momentu honetan bisagra egitea. Uste dut momenturik onenean gaudela, esango jazue baita txarrenean ere, baina momenturik onenean gaudela, datozen joera horiei aurre egiteko. Hasieran esan dudan guztiarengatik, eta, bueno, hemen ikusten dudan jendetzak iradokitzen didalako, oraindik ere zoriontasuna eta bizipoza ateratzen dugula komunitatean parte hartuta beraz. Horixe izango litzateke, nire azken mezua. Eskerrik asko. Mila esker. Eskerrik asko. Mamitxu, zoragarri, betiko lez, galdera bat botako dizut, holtzatik, jetxi baino lehenago. Zein lirateke inpaktua areagotzeko egin beharreko genukeen errenuntziak? Inpaktua areagotzeko egin behar genukeen errenuntziak. Nere ustez, dibersidadea kontuan hartuta. Ez nuke esango erakunde edo elkarte guztietan berdinak direnik. Baina lehen da bizikoa da identitatezkoa. Hau da, oraino ekarri nauen elkarte abian jartzera eraman gintuen propositoak eusten dio, gaur egungo eta etorkizuneko galderei, hori baino errenuntzia handiagorik ez zait okurritzen. Ez badio eusten, galdera da, zer egingo dugun legatu honekin, giza kapital honekin, eta nora zuzenduko dugun. Gizarte beharrak aldatu egin dira, baina gizarte beharrak eraldatzen segitzen dute. Adibide bat, drogo menpekotasunaren inguruan garai batean, normala den bezala, gizarte erakunde askoren sorrera ikusi genuen, gaur egun, pornografia menpekotasunean dauden aurren inguruan ikerketa egiten dugun bakoitzean, hor pilatu den esperientziak gaur egungo egoerarako zer ekarpen egin dezaken. Horrek renuntziak eskatzen ditu. Agian ez da talde bera, agian ez dira pertsona berberak, agian ez da dimensio bera, baina gizarte beharra bertsua da. Mutatu egin duen kontzeptua da. Oso renuntzia handia da. Baina uste dut inpaktua sortzera baldin bagoaz, egin behar dizkiogula gure buruari galdera horiek. Horietako batzuk agian modu irekian gaur arratsaldean, baina beste asko etxeko intimidadean egin beharko dira, zalantzarik gabe, eta hori oso importantea da. Auzolanaren kontzeptutik hain justu ere, etxean garbi eduki behar ditugulako. Etxekoak kanpoan eragin bat egin ahal izateko. Eta norbanakotik hasita beti ere, ez da? Pluralean hitz egiten dugu askotan, da gero singularra igual akaso oraindik ez dugu menperatzen. Bai, hala da. Txalo, bero bat, mila esker zure ekarpenengatik. Pilar Calzada. Eskerrik asko. Mila esker. Eman diezaiogun paso orain gaurko azken mahai inguruari, elkarteen arteko lankidetza epe luzerako jasangarritasunerako. Horretarako, holtzara, deitzen ditut, Aintzane Muguruza, Miren Gurrutxaga eta Jasone Mendizabal. Txalo bero bat beraientzat. Bueno, mila esker, zuek ere, gonbitea onartzeagatik. Aintzane Muguruza, mendarte, nire eskubitan dagoena, donostiarra da eta informatikaria eta komunikazio graduatua.
Mugen gainetik garapenerako lankidetzarako gobernuz kanpoko erakundean lan egiten duzu eta Euskadiko lankidetza elkarteen koordinakundeako kide ere bazara. Gizartearen eraldaketarako hezkuntza proiektuak kudeatzen ditu, proiektu hauek jasangarritasunaren, bakegintzaren, feminismoaren edo generoaren gaien inguruko hausnarketa sustatu nahi dute gure gizartean. Mila esker, hemen egoteagatik. Bere eskubitara, Miren Gurrutxaga Azpeitiarra, Gizalde, Gipuzkoako Boluntariotza Agentziaren arduraduna da, gizarte zuzen eta solidarioago baten aldeko hiritar konprometitu eta ekintzaileak izateko, ekintza voluntarioa suspertu eta indartzea da zuen betebeharra. Orientazioa eta ekintza burutzeko aholkularitza eta baliabideak eskainiz, mila esker, zeuri ere. Eta hor, bikin bat urrun baino gertu. Jasone Mendizabal, Taupa, Euskaltzaleen mugimenduko koordinatzaile orokorra. Enpresa zientzietan lizientziaduna da, Arrasate Euskaldun dezagun elkartean urteetan ibili ostean. 2001 topagunea Euskara Elkarteen Federazioaren zuzendari ardura hartu zenuen. Ehunka Euskara Elkarte eta Euskaltzale taldek osatzen duten topaguneko zuzendaria da, eta abenduan jakin genuen Taupa Euskaltzaleen mugimendu izango dela bere izen berria eta egokituko zaio ofizialki maiatzean. Tira, hasteko, berotzen joateko, Jasone, konta iguzu, ibilbide honetan, ze aukera eta ze oztopo aurkitu dituzun? Bueno, aukerak esango nuke elkartegintza komunitate baten mesedetan lantzeko askotariko euskaltzaleekin lan egitearen emaitza sortzailea, ez da? Lehen aipatu da, berdinen arteko bilguneak eratzen direnean, ez direla hain sortzaile, ez direla kaso komunitateari begirako hain enfokatuta, zabaltasun horretan, baina gure tokiko elkarteetan, 74 elkarte dira, euskararen erabilera sustatzeko herriz herri eta eskualdez eskualde lanean ari direnak, eta hor daude okinak informatikariak, irakasleak, garbitzaileak, danetik, ez da, antolatuta euskaltzale izaten da euren marka, eta ordan hori da aukera, eta oztopoa, batean datorkidan zera da, gu ere bihurtu gara instituzio erabaten, ez da? 40 urte lanean lehen elkartea sortu zenetik eta hori etengabe berrasmatzea, hori oztopo edo zailtasun esango nuke dala, eta egia esan bagatoz azken 3 urteko gogoeta parte hartzaile, zabal eta sakon batetik, eta tunel horretatik ateratzeko berrasmatu dugu gure ikuspegia aurrera begira, orduan, ni baikorra naiz. Eta oztopoak bila bagabiltza, zerrenda luzak egin genitzake, ez da? Baina iruditzen zait, aukerak ematen digula asko zindar gehiago, eta ikusi duguna da, ateratzen garenean gure elkarteetatik, eta lehen defendatu dut, anitzak direla gure oinarri soziala, anitza dela, baina esango du kontrako ere, endogamikoak ere izan gintezke, ez da? Gure txotik euskaltzaleen ikuspegiti bakarrik eragiteko ikuspegia lantzen dugunean, eta aukera da euskaltzaleon lanak jendarte zabalarekin gurutzatzen dugunean, komunitate zabalago batekin partekatzen dugunean gure bizioa zer sortzeko gai garen, eta hortik gatoz, motxean sartu bar garenez, iruditzen zait hori ez, euskararen aldeko dala jendarte zabala. Prozesu, luzeak, korapilatxuak izateko prozesu oso exigentea da, ez da? Euskararen bizi berretze, hizkuntza baten bizi berretze prozesu hori, eta elkarren eskutik joan behar dugu euskaldun euskaltzaleak eta urrunxiago direnak ere. Orduan nola egiten dugu hori prozesu komunitario baten baitan. Pikin bat etapa barrian
irudikatu nahian gabiltzana. Bai, eta gero kontaktuko diguzu, ezta? Zer egiten ari zareten eta erronka hori eusterakoan ze gauza konkretuetan zaudeten egun. Bueno, Miren, konta iguzu, zuen kasuan, ze erronka, ze bizipo, ze bai? Bale, bueno, nik alde batetik, bueno, nik nire lanak Gizalden egiten dut, ez? Gizalde Gipuzkoako Boluntariotza Agentzian, Gizalde zerbitzu bat da, ez da sare bat, orduan Gizalderen inguruan, ez? Gizaldetikan gure zerbitzuak azkenean bai gure zerbitzuak ondo eman alizateko bai eskatzen digu elkarte sarearen ezagutza eta ez zertan dabiltza, zertan ez, alik eta erantzunik egokien emateko. Orduan, bueno, foro eta elkarte ezberdinetan parte hartzen dugu eta bueno, egia esan bai gaude partaietza foroan. Eta gero baita ere, sareginez deitzen dan, boluntarietza entitateen sare batean. Da pixka bat, nire ibilbide luzena, elkarte sareetatik, sareginezeko izango litzateke, 12 urte baino gehiago daramatzan sare bat da. Eta egia esan, iruditzen zaidala sare anitza, arlo ezberdinetako entitateen arteko lana egiten duena, eta horrek ez, azkenean, kolektibo eta zer ezberdinen arteko neurri eta kolektibo ezberdineko entitateen arteko elkarlana sustatzen du eta egia esan askotan zaila izaten da, baina nik uste era berean aberasgarria dela, ez? Eta bueno, hortikan erronka bai ditugu, handiak, ez? Pixka bat, bueno, azken agean ez, ia dena kontatu da, baina, bueno, egia da, bueno, eraldaketa momentu batetan gaudela, ez? Orduan, boluntariotza entitateek gaur egungo gizarte likido, inmediato honetan, ez? Boluntariotza entitateek, pixkat, bueno, bai egin behar degula nola baiteko prozesu bat, ez? Egokitzeko gure estrukturetan, ez? Konpromiso likidoago hauek nola uztartu, ez? Pilarrak esan duen bezala, ez? Gure eraldaketarako intentzio edo, ez? Transformazio hori galdu gabe epemotzeko zeiek nola uztartu edo nola sartu, ez? Hori gure erronka handietako bat da. Mila esker, Aintzane, zuen kasuan, likidotasun horren inguruan hitz egingo dugu, bai, pikin bat zabalago. Zein dan zuen egora, zein diran zuen erronkak eta pozak? Bai, bueno, mogen gainetik baditu 30 urte, lehen aipatu da ekosistema, Gipuzkoako elkarteen ekosisteman sorreren eta arlo bakoitzaren inguruan sorrera garaiak eta horiekin bat datoz, hegoalde globalean hegoalde globaletako herrialdetako bizi egoerak eta bizi baldintzak hobetzeko helburua duen elkarte bat, eta zentzu horretan baditu 30 urte, eta 1988an bildu egin ginen beste arlo berdineko beste elkarte batzuekin, gaur egun bagara 83 elkarte arlo honetan lan egiten dugunak, koordinakundearen barruan ari garenak. Koordinakunde sareak badauka gure eguneroko egitekoan nolabaiteko sendotze eta eragin egiteko aukera ematen digun espazio hori eskaintzen digu koordinakundeak. Eta zentzu horretan nolabait indargune puntu bat bada. Izan daiteke ere barrutik, talde barrutik begiratuta, izan daiteke ere lan gehigarri bat sortzen digu gure proiektuetaz gain, beste lan batzuek sortarazten digu, baina aldi berean gure lanaren inpaktua areagotzeko eta sendotzeko aukera ematen digu. Egia da, hemen goiz guztian zehar hitz egin denaren harira, gure lana oso profesionaldua dagoela, teknikoki exigentzia altuko lana dela, egia da proiektu handiak direla, diru asko mugitzen dutenak, eta horrek bideratzen du nolabait edo exigitzen du oso modu zuhurrez eta teknikoki oso formalki egin beharreko proiektuak direla.
Horrek nolabait, horrek eta urruntasun geografikoak ere urruntzen gaitu gure inguruko gizartearen parte hartzeaz, nolabait. Zaila baldin bazaigu Gipuzkoa mailan aurkitzea, aspaldi sortutako elkarte hori, zaila baldin bazaigu lortzea gure inguruko jendearen nolabaiteko taldearen parte sentitze hori, lankidetzan ari garen elkartentzat ari zailagoa da. Baina, bueno, ari gara. Ari zarete, eta segi, arren. Jasone, zuen kasuan, aldaketa sakon bat bizitzen ari zarete, birplanteatzen ari zarete, partairetza zuen kasuan. Zer gauza konkretu, ze arrakastagako planteatu dituzue, edo ze aldaketa planteatzen ari zarete oraintxe bertan? Bueno, hasi gara, lehenik eta behin bizio barri bat formulatzetik, nolabait gure galdera batekin abiatu ginen 2023an, oin 2 urte dela. Euskararen erabilera sustatzea eta euskaltzaletasuna sustatzea da gure egitekoa, eta galdera zen hori gerta dadin ze gizarte baldintza berbatu behar diran. Zeintzu dira baldintza lehentasunezkoak, eta galdera horri erantzuteko, gure oinarri sozialari ez ezik, jendarteko askotariko herritarrei galdetu genien, gazteei, bestelako herri mugimenduei, Euskal Herri osoko prozesu bat izan zen, erdaldunei, etorkinei, euskaratiko oso urrun dagoen jenteari, eta erantzun batzuk 5 baldintzatara eramandako erantzun horiek izan dira nolabait guretzat inspiragarri eraldaketa honetarako. Iruditzen zait hori kontatzea garrantzitsua dela, ez baita guk gure baitan asmatu dugun zeozer, izan da jendarte laborategi baten baitan, 200 piku lagunekin jaso dugun erantzun horren baitan, pentsatu dugu eta guk hori nola lagunduko dugu. Besteak beste, bete beharreko baldintzatako bat, bada herri mugimendu euskaltzale sendoago bat behar dela, eta nitzagoa ere, inklusiboagoa. Hori horrela hor gelditzen naiz, beste zenbait baldintza ere horrekin lotzen direlako. Geure euskalgintzako eragileon artean, da euskalgintza diodanean, da euskalgintza soziala eta instituzionala, eta euskararen inguruan gabiltzan danok ardaztuta, hortik kanpo batera behar dugula, harreman askotarikoa behar ditugula, bestelako eragile eta herritarrekin. Beraiek baitira guk euskararen festara, etorteko, beraiek dira gonbidatzen ditugunak, orduan igual zerbait negoziatzeko daukagu. Eta, bueno, badira beste baldintza batzuk baita ere, baina pixkat azpimarratu nahi nuena esan, gure mugimendua, euskaltzalen mugimendua, beti izan dela euskaldun euskaltzaleak trinkotu eta zabaltzeko mugimendua. Trinkotu, zergatik behar dugulako erabilerarako hiztun moduan kontzientzia hartu eta erabaki kontzientea izan aldiro, ezta? Samurrago dalako beti, gehienetan, gazteleraz erdaratan mintzatzea, eta orduan kontzientzia hori lantzea behar da, eta hori kolektiboki egiteko mekanismoak jarri izan ditugu martxan, eta irekitzea zergaitik, euskaldun, euskaltzale gehiago behar ditugulako, euskaraz bizitzeko jende gehiago euskaraz jakitea behar dugulako, ulertzea eta aldaninean ere erabiltzea. Eta horrek beste guztiak sartzen ditu. Gizarteko beste herritar eta eragile guztiak sartzen ditu gure xede taldeetan. Eta nolabait, kaso helburu batzutan esain azkar, baina sendoago besteekin batera joatea eta askoz lan komunitarioagoa egitea bai tokian da bai nazio mailan, hori da gure gako bat, eta nola egingo dugun, ja banator zure galderara, baditugu gako batzuk, lehentasunezko lan batzuk, eta bat da komunitate egintzarekin lotzen dena, tokian eta esperimentazio lan batzukin hasi gara, Bata Bizkaian, Arrigorriagan, nolabait lehen aipatu dudan galdera, ze baldintza bete behar diran Euskal Herrian, Euskalen erabilera sustatzeko, galdera hori Arrigorriagako herritarrei egin zaie, askotariko herritarrei egin zaie, eta 6 hilabetez aritu dira galdera horri erantzuten, orduan erantzun komunitario horren baitan eraikiko dute, datorren 10 aldirako, Arrigorriagarako dinamika, ez da? Elgoibarren, orduan Gipuzkoan lehen bilerekin hasi dira, elkarrizketa talde baten baitan, eta hori edia nolabait
nola esan, ez da oso laborategiko lanak, ez? Epe luzekoak, eta, bueno, nahiko genuke hori edatzea. Eta gero, kolaborazioan ari gara baita ere, Gipuzkoako Foru Aldundiarekin, soziolinguistika klusterrarekin, eta bada labekin, Gipuzkoa Hirigune izeneko beste proiektu batekin, eta lan komunitario herrietan ere oinarri bada. Orduan, Bai, gauza konkretuetara joaz. Bai. Ze 20 minutu ditugu Bai. eta zoragarria da, izun zoragarria zarete, baina guazen mesedez pitimal laburtxo bai, eta bigarren erantzutea. aipatuko dut oso Venga. motxean bakarrik, bigarrena da nola antolatzen garen elkarte egintzarekin lotzen da, ez? Komunitarioan norekin eta nola prozesua eta bestea da aktibazioa. Orduan gurea beti izan da elkarteetara biltzea euskaltzale jendea, herrian behar direnak bideratzeko, eta etapa barrian taupatik egingo duguna, zuzenean herritarrekin lana. Eta euskal alkarterik ez dauden tokietan, herritarrekin dinamika jarraiak sustatzeko lana abiatuko dugu. Eskerrik asko. Bai, ze azkenean horrek esan nahi du likidotasun egoera honetan, ez da guk ere adaptatu egin behar dugula. Hau da, eskaintza nola adaptatzen dugu. Zuek adibidez, miren, hori nabaritzen duzu, zuek hor gaina, hor zaute lankide eta lagun, ze nabaritzen duzu, ze aldaketa sakon eman dira? Parte hartze moduak, lehen Martinek eman dituen datuetan, egia da, ikerketak esaten duen zenbaki handitan, 18% dela voluntario, ez? 18% egin duela voluntaritza azken urtean, baina ikerketa berak pixka letra txikiagoan behan esaten du, epe luzeko voluntariotza egiten dutenak 9% diala, ez? Orduan horregatik da baita ere entitateen pertzepzioa, ez? Ez dijoala gora, voluntario kopurua, ez? Azkenean parte hartzeko moduak aldatzen doaz, nik uste dut gizartean ez daukagula estabilitatea, ez laborala, ez afektiboa, ez familiarra eta voluntaritzan eskatzea, hola gelditzen da, baina egia da, ez baldin badaukagu nukleo gogor hori, entitateetan struktura eta proiektuak mantenduko dituzten, erreleboak mantenduko dituzten pertsona horiek ez baldin baditugu bermatua, hor dauden likido eta puntual guztiak igual alfer xamarrek ditugula. Orduan, nik uste dut egia da egokitu egin behar dugu, errealitate berrira egokitu egin behar geha, noski azkenean beti horrela egin dugu eta nahi horrek amorrua manten dit, ez? Beti horrela egin da eta ez dugu aldatu, baina egia da baita ere ez dugula nortea galdu behar, ez? Nik uste epe luzeko voluntariotza edo epe luzeko konpromisoak behar dira, beharrezkoak dira, eta nik uste hori komunikatu egin behar da. Batzutan, etortzen dianak, gizaldea etortzen dianean, ez da, voluntaritzen ez daugarria jarraikortasuna zenba denbora, ez? Ja, hondik ez da hasi eta ja ari da pentsatzen zenba denbora gelditu beharko dut, ez? Nik konparatzen dut voluntariotza hastea, ez dakit, adiskidetasun harreman bat hastearekin bezala, zenba denborarako hasten dut. Bueno, hasi egin dut, eta irauten duen bitartean, denbora dudan bitartean, ere bizitza laboralak, familiarrak permititzen didanean jarraituko dut. Mundu guztiarentzat ez da berdina, ikasle bat, kanpora dijoa, ama izan da, ez? Nik uste horretara elkartesareak egokitu egin behar dugu, dudari gabe. Baina egia da baita ere ez degula galdu behar nortea, ez? Eta jakin behar degula bata gabe besteak ezer gutxitarako balioko digula. Eta horre kontu zibili beharko dugu, sobratzen, leheno komentatu da, ez? Sobratzen zaidan denbora hori, ez ordura horretara eskeniko dut. Ze puntura arte da, hori lehentasun kontua da. Eta lehentasunekin hor topo egiten dugu, ez da intzan, zer, nola egin behar dugu erakartzeko, mantentzeko, hau da, personalizazio, bolondresak egon behar dute, konta eguzu. Ez da bat ere erresa, eta gainera aurretik esan dute. Pilarrek esan ditu guztiak errepikatu ditzazkegu, baina. Alde batetik, gaztei begiratuta batez ere, hemen ikusten dena, hori ere aipatu da, baina hemen oso gazte gutxi dago. Eta hori kontuan hartzekoa da. Eta asmatu behar dugu gazten gana iristeko modua. Irakurri izan dut, edo entzun izan dut, duela ez denbora asko, konsumoaren gizarte honetan
gaur egungo gazteek, eta ez dira denak izango ziur nago gala dela, gehiago identifikatzen direla marka batekin, helburu batekin edo idealismo edo gizartearen helburu batekin baino. Izan dadila Apple, edo izan dadila Nike, edo izan dadila. Bueno, baina markak ere izan daitezke helburuak. Eman diezaiokegu gure helburu sozialari marka moduko bat, asmatu beharko genuke nola iritsi behar dugun beraientzat, zer eskatu behar diegun, agian horretan Mariarekin igual ez nago, bai banago ados, baina nolabait igual egokitu behar dugu eta pentsatu beraien parte hartzea, beste modu batean eman behar dela, eta agian izango da sare sozialen bitartez. Trumpek hauteskundeak irabazten baditu sare sozialei esker, zergatik ez gure gazteek mundu aldatuko sare sozialen bitartez. Sortzen dira komunitate sozialak gauzak egiten dituztenak sare sozialen bitartez. Ez bakarrik sare sozialen bitartez, baina, bada tresna bat. Aipatu da kuadrilla ere. Agian ez zai eskatu behar elkarte batera etorri daitezela izen eman eta parte hartu modu egonkor batean, baina bai proposatu diezaiekegu kuadrillak sortu ditzala herriko festak. Agian galdu egin diren herriko festak sortu ditzala eta orduan izan daiteke beste bide bat. Pilarrek esan duena, bilatu behar ditugu beste bide batzuk. Entzun, beraiek esan dutena, ez bakarrik hitz egin, entzun, beraiek kontatzen dutena, eta agian ekosistema pixka bat eraldatu, eta orain arte erakundeak eta elkartea garen mundu honetan, agian izan behar dute ere talde informalak, kuadrillak, gazteak, sare sozialen bitartez sortzen diren taldeak edo, eta nik zerrak izan gehiago. Adibide oso on badugu Euskaraldiarekin, adibidez. Zuen kasuan gainea, 320.000 pertsona ez banago oker, 2018an parte hartu zutenak, eta hortik tiraka, edo behintzet azkeneko aldian akaso, eta hortik tiraka zuek ere birmoldatu duzue zuen modua, ez? Bolondresen gana gerturatzeko modua. Bai, 320.000 dira, azken 3 edizioetan parte hartu duten pertsona ezberdinak. Orduan, gehienez 260.000 parte hartu zuten bakarrean, bai? Bai. Hori esan da, Euskaraldia izan zen, Taupa federazio bada, tokiko elkarten federazio bat, eta egon alda lan, gure baitako lan bat, federazioak laguntzen ditu bere elkarteak, eta elkarteek zorionez, 2 kongresutan erabaki izan dute ez harago joan nahi dugu, eta Euskal Herri osoan eragin nahi dugu, eta beraz, elkartei begira eta gizarteari begira lanean gabiltza. Euskaraldia izan da, norbanako zuzenean, baina ez bakarrik Euskal Elkarteak egon diren lekuetan, ez dauden lekuetan ere, herri batzordeak osatuz, antolatu da, hor badago eragin badana zuzenean herritarrak arte hartzeko, baina badago baita ere autoantolatzeko. Eta tokian, herri bakoitzeko Euskaraldia, horko euskaltzaleek herri batzordeetan antolatu izan da. Horren arrakasta guk lehen edizioan esan dugu, wow, ze izan da hau, ez da? Zenbakerik ez genuen jarri izan nahi helburu moduan, eta gure aurreikuspen guztia gainditu ziren, baina ikasketa asko etorri zian baita be. Eta bata da guk espero genuen Euskaralditik Euskaraldira herri batzorde horien lanean arituko zirela. Ez. Desegin ziren gehienak. Batzuk lan jarrairako, gutxi batzuk lan jarrairako energia izan zuten, eta batzuk ere elkarte izaerara jauzi egin zuten, gutxi batzuk. Gehienek, urrengo Euskaraldira arte atxeden orduan, iruditzen zait oso garrantzitsua dela, irakurten jakitea, entzuten jakitea, esaten badigute atzeden da. Ezin dugu ezer behartu, beharra handia izan da ere, ezin dugu pertsona behartu orduan, etapa barrian nahi duguna da, ekimen hasi eta bukatu egiten diren ekimen aktibatzaileak, aktibazio sozialari begirako ekimen askoz gehiago modu jarraian lanzatu alizatea, xede talde ezberdinei, batzutan izango dira jendarte zabalak parte hartzekoak, orokorrak, eta beste batzutan gazteentzat, irakasleentzat, sektorialak, baina modu malgu horretan lan egiteko, eta nik espiral bat irudikatzen dut, ez da, espiral horren erdigunean bat nator zurekin behar da horri eutziko dion gizatalde bat. Tokian, nazio mailan, gure formula da
borondatezkoa eta profesionala uztartzen duena. Ez bakarrik profesionala, ez bakarrik borondatezkoa, bueno, ja, zera jardun jarrai eta dimensio batekoa zeratzen bada, ezta? Eta, bueno, gure elkarte askotan bakarrik daude borondatezko lanean dabiltzan euskaltzaleak. 95%an ez dago liberaturik, hori horrela da. Euskal Herriko inongo elkartetan ez dago liberaturik, eta, bueno, beste eremu askotan ez da ere, eta orain, etapa barrian irekita gaude, Euskara elkartea ez, baina akaso guraso elkarte bada, guk saretu nahi dugu. Eta espiral horretan, harremana hartu nahi dugu, urrunxiago, egon litezkenekin, igual hurbilduko dira, baina ez derrigor. Bakoitzak erabakituko du, unean nola parte hartu nahi duen, noiz bukatzen duen, eta aldanean ere, pertsona zaindu, ez da hori bada atzera begira, nostalgia handia dago, baina mina handia dago baita ere, behartuta lan egin duen jente asko, orduan, bueno, pentsatzen dut, parte positiboa badagoela, eta bestean, pedagogia askorekin erakarri, eta ez daukagu besterik. Eta nukleo sendo hori babestearren zer behar duzu erakundeetatik? Zer izan daiteke lagungarri, behintzat hori bermatzeko, eta gero ja, likidotasun horretan moldatuko da elkartea ez, nondik norakoak bilatzeko. Zer behar duzue? Miren, venga. Errege magoen karta. Ez dakita inbesteak izango te den, baina... A ber, nik uste Jasonek dion bezala, elkarteetan beti egot da ekosistema oso anitza, orduan egia da, baina voluntarioak benetan zaintzeko, denbora behar da eta jendea behar da, elkarteetan, bazakit, adibidez, ez dakit badagoen diru laguntza programarik elkarteetako voluntarioen arduradunen figura finantzatzeko laguntzen duenik. Egia da, dos nago baita ere elkartek, buru jabeak izateko, saiakera izan behar dute, baina nik uste batzutan igual indartzeko, nik uste administrazioetikan laguntzak badaudela, gizalde bezalako zerbitzuak finantzatzen dituzte, lokalak, formazio planak, nik uste egiten diala gauzak, baina adibidez, bastakit, betiko gauzak, komunikazioan laguntzea, azkenean partaidetza egiteko, partaidetzaren garrantzia, biztaratzea baita ere gizartearen individualtasuna, individualtasunaren ondorioz voluntariotza igual likidoago egiten dugu, baina garrantzitsua dela baita ere peluzekoa, baliabide lokalak, nik uste eskaintzen diala, baina nik uste komunikazioan eta finantziazioan laguntzea, diru laguntzak epe arrazoizkoetan publikatzea eta argitaratzea eta resolbitzea, ez dakit, nik uste horrelako gauzetaz gain, ez dakit, usteok zesatezu. Bai, haintzan niri galdetu nahi nion komunikazioa dela eta, berak esan du eta, Trumpen adibidea jarri digu, baino, sare sozialak, hau da, komunikazioa ez da noizbehinka akzio konkretu bat egitea, epe luzerako estrategia komunikatibo baten inguruan ari gara. Bai, eta nik esango nuke, badala guretzat ekosistema, elkartean ekosistema pentsatuta, badala guretzat oztopo bat, komunikazioa egiteko gaitasuna landu beharko genuke, elkarte gehienetan esango nuke, ez dago aukera ere, komunikazio arduradun bat egoteko, eta egotekotan ere, eman diezaioken, eskaini diezaioken denbora, ez da bereziki garrantzitsua, eta askotan ere elkarteok ez dugu ikusten, nik nire elkartean mugen gainetik pentsatzen, gure estatutuen bigarren helburua da gizartea eraldatzea, baina gero ez diogu denbora dedikatzen egiten dugun hori kontatzera, komunikatzera, esatera zergatik egiten dugun. Nola eraldatuko dugu gizartea, inork ez badak zer egiten dugun. Bai, arrazoi. Jasone, bai. Bai,
zer beste laguntza mota, edo zer izan litekeen guretzat garrantzitsu voluntarioak dinamizatzeko baliabideak izatea. Zer, guretako guk zera bikoitza daukago, helburu bikoitza bat, erabilera eta horrek eskatzen ditun euskararen erabilerako espazioak, programak eta barrak eta beste bat euskaltzale jentearekin ahalduntze saretze lan hori egunerokoa eta voluntario horiekin iruditzen zait inoiz baino gehiago aukera asko ditugula eta indargune asko, baina korrontaren kontra gabiltza. Nolabait joera globalek individualizaziora eta nolabait konsumismora bideratzen dabe asko herritarrak eta pedagogia soziala handia egin behar da hori modu eraikitzaile eta gozagarri baten zen jenteak lan egiteko prestutasuna dauka, baina gozatu bai, posible da. Lanak ez da sufrimentu bat, lanak gozatu alda, eta orduan hori nola aldan elikatu eta gure muineko funtzioetako bat horixe da, voluntario horiekin lan egitea, hori modu jarrai baten laguntzeko, ez bakarrik diru laguntzak, lankidetza hitzarmen jarraiak. Hori da, esango nuke geuretzat eta beste elkarte askorentzat funtzio garrantzitsua bada betetzen badu, erakunde publikoekin adostu liteke epeluzerako lankidetza hitzarmenak behar diren kontrol eta adierazleen jarraipenarekin, baina batzutan mekanismoak falta dira horretarako tokian eta aldiro da hasi barriro, ez da, ia ze diru laguntza ebazpen datorren, berme pikin bat lan jarrai horiei eutzi ahal izateko. Hori azkena, berrikuntzarako, inbertziotarako ere diru laguntzatan sarbidea. Ze industriarako badago, enpresa pribaturako badago, eta elkarteontzat ate hori txita dago, eta orduan tok-tok hori zabaldu behar da. Bueno, baditugu hemen, gauza asko mai gainean. Galdera bat egin behar dute, bai? Komunitatea sortzeko beharrezkoa da espazioak partekatzea. Beste eragile batzuk gure jardueretara etortzeak denbora inbertitzea saldu suposatzen. Beste erakunde batzuen jardueretara joan behar dugula ez aldu suposatzen. Gurearekin nahikorik ez eta denborarik baldugu horretarako? Labur mesedez. Nik uste elkarte saretan parte hartzeak, ez? Saretze horrek egia da, elkarten aldetikan eskulzabaltasuna eskatzen du. Askotan, elkarteak momentu ezberdinetan egoten dira, eta batzutan jasotzea tokatuko zaigu, eta beste batzutan ematea. Baina bai, nik uste elkarten aldetikan apustu bat eskatzen dula, eta baita ere eskulzabaltasuna. Nik uste ateratzen dian etekinak batzutan handiak dira, beste batzutan ematea tokatuko da, baina nik uste inbertsio bat. Erlazioetan bezala, ez? Esan duzuna. Bai. Beste bat botako dizuet publikotik. Aktibazio sozialak, batzuk orokorrak, besteak publiko espezifikoarekin, malgutasun horrekin lan egiten ohituta gaude. Nola ikasi, letralarriz, dezakegu elkarrengandik, nortzuk, norena da lidergo hori? Ze galdera zaila. Norena den hori egiteko lidergoa? Bai. Bueno, aipatu da goizean zeharpin, baina gehiagotan ez da bide bakarra, baina nik ikusten dudan bide posible bat bada feminismoaren ildotik bideratzea. Bada feminismoa azken urtetan gizartea mugitu duen hildo garrantzitsuenetakoa, eta feminismoak eskatzen ditu beste modu berri batzuk, beste lidergo mota batzuk, partekatuak, nun helburua orokorra dan. Ez da aipatu orain arte, baina gure gaur egungo gizartean oso kontzeptu entzuna da, eta nire ustez oso garrantzitsua, hau nire esperientzia personaletik, zaintza izango litzateke, eta zaintza partekatua Andonizea. Andonik aipatzen duenaren hildotik oso bat dator, edo auzolana ere bai. Nola hobetu dezakegu gizartea eta denon onurako da, eta denon zoriontasunerako da denon arteko helburuak markatzen ditugunean, argi ikusten ditugunean, eta helburu horiek izango lirateke denon ongizatea, komuna. Denona eta denontzat eta denon gandik. Nik uste feminismotik heldu behar diogula, baina hau nire ikuspuntu personala da.
Hau esan da, nik uste dut hobeto ezin daitekela maingura hau bukatu. Mila esker, Jasone, Miren, Aintzane, arratsaldean lan gehiago egingo duzue, txalo handi bat beraien zainen. Mila esker.